Gabon, astelena erremontariren eguna da. Sagardoaren txapelketa 6 bikote denak pilpilean alkapena estu hartuta. Gaur beste 2 partida ikusteko aukera izango dugu eta aurreko urteetako 2 txapelketak irabazi dituen Javi Urrizak kinkalarrian dago Martirenarekin. Azken putz, puntu bakarra 2 partida jokatu eta gero, eta gaur Ezkurra bigarrena eta Zubiriren kontra jokatuko dute hirugarrena. Manuel Agirrezaula, matxin bigarrena, Gabon? Bai, Gabon. Bai edo bai, irabazi beharra ia. Bai. Ematezin azkeneko partidun pixkat bidera zela behaien jokua. Leheneko 15 errez irabazita, baina bigarregon galdu ziren eta desenpatekon lauto bat irabazten hasituen, baina azkenen buelta eman eta segurolak eta 5 eta 4 irabazi. Eta guain ja etzeukile, bailatzei, gaur. 4 puntu edo 3 gutxienez horixe da bereien kalkuletan lortuta daukatena. Bigarren partidan berriz, liderrek ikusiko ditugu, Goikoetxea 5. eta Barrenetxea 4. Giaia bildur pixka bat ere sartu diete aurkariei. Bai, aurrenetik ondo hasita zeudek, lehengon 15 batek aldintzean, baina txapelketako, semifinaletako behintzat, ja sartuta zeudek. Aldabe eta Azpiroz izango dituzte aurkariak, eta gaurko emaitzen ondoren ikusiko dugu titulorako borroka horretan zeintzu dabiltzan gertuago urrutixago. Elena Azpeitia, Gabon? Gabon bihoi, bai, titulotik urrun ere ez dira izan, astebukaera honetan Nafarrak, gaur 6 pilotaritatik 4 bertakoak izango dira, Nafarrak alegia bakarren bat bertan ere izan zen, Sevillan nolabait ere euren herritarrek animatzen, horixe esandakoa, burruka bai, irudi oso na eman ere, bai, arro egoteko moduan dira Nafar guztiak, baina ez zuten irabazi eta gaur denek ezin dute irabazi, 6-4 Nafarrak direlako, baina batzuk zuek esan da bezala premia handian dira eta ernibili beharko dute, bestela kanpoan geratzeko arriskoan ere izango dira eta. Sagardoaren txapelketan parte hartzen ari diren bikotek ez dute oraingo zain urrutira begiratu nahi. Uneko borrokan murgilduta daude. 4. atala, 4. jardunaldia, hastear dugu. Javi Urriza eta Ibai Martirena alorrenearen izenean jokatuko duten 2 pilotariak lehendabiziko jardunaldian 2 eta huts, argi galdu zuten Goikoetxea eta Barrenetxearen aurka, eta lehen matxin bigarrenak esan duen moduan, joanen astelenean 4 pilota izan zituzten irabazteko eta 4ak alferrik galdu zituzten. Partida ari aztertu eta saiatuko dira ondorioak atera eta gero gaur orduko akatsak zuzentzen. Está su resultado nada, Y la verdad que disgustados y bueno. Con cabeza, Javi, con cabeza. No hay excusas, ¿no? A mí me está costando mucho entrar en competición. Vengo de una lesión un poco larga, no terminé de coger el juego. Sí. Hasieran ur batan hasi gara, bero ginen eta biak zongi jolasku dugu. Bigarren zetan gehiago izan dira. Con la idea de ayudar a Ibai y coger un poco el peso del partido, pues me precipité en 2-3 pelotas y lejos de ayudar, pues bueno, fallos tontos, regalos. Él ha demostrado que está al nivel, ha hecho un buen partido. Mucho, Ibai, mucho. Bueno, oiko songeria jolastenez, demostratzea songi moldatzea kantxan eta bai irazigarreko partida da eta a ver, egiten dugu. Al final no estamos jugando mucho, no sumar 3-4 puntos sería prácticamente condenarnos a la eliminación y a ver si los 3 últimos partidos podemos darle la vuelta a la clasificación. Nafarrak dira, Gerriko eta Elastiko gorriz jokatuko duten 2 pilotariak eta baita urdinez ikusten ari garen beste 2 hauek ere. Josetxo Ezkurra bigarrena eta Aritz Zubiri hauek ere aizki hasi ziren, baina behetik gora egin dute eta joan den astelenean 3. jardunaldian lehendabiziko garaipena lortu zuten eta sailkapenean gora egin.
Lehen partida Zubirik ondo jokatu zuen, Josek ezain beste, baina lehengoan egindako baferarekin Donestiarra ere gustora gelditu da eta gaur ere antzeko maila emateko asmoz etorri dira Gurutzetako ordezkariak. Gaur igual lehen izain gustora ditu, baina orduan kontra izantako suerte igual gaur alde eukitu dut baita ere. Puntu oikin eta bixetak irabazita, esan sensazio aldetikan eta konfiantza aldetikan puntu positibo bat. Hemen importantea puntuk batzera eta aurren eotera, selkapenen. Negoz eta eraman dugu, bigarrenan agia bizkat konfiatu ingara. Eta buelta matea lortu dute honeneak eta ez, eta ikusten da hemen momentu baten ez dela relajatu. Bera naiz eta zelari oso seguro izan, azkenen ni puskatu behar dutela partidua, eta gaur nire joko erakutsi dut. Zubirirekin oso gustora, pareja oso ona egiten dugu. Berak bere lana egiten du bikan etortzen niri, berak eutxi, defendatu esakatu, eta ni partidu puskatzen saiatu. Biharren gaude, beraiek azkena, bino partidu baten diferentzia do, ez? Ez da momentu baten errelajatzeikan, eta aurrengo partidunea atopeatek, barra dukio. Lortzen badugu berriro 4 puntuak ateratzero hiru, nahiko ukituta utziko ditugu, baina haiek ere puntuan beharra dituzte, eta agian intentsitate gehiagorekin ateko dira. Laugarren jardunaldiko lehendabiziko 4 protagonistak prest, berehala ekingo diote neurketari. Epaileak, Ander Muruamendiarazek agindua eman, eta berehala ekingo diote lehiari. Laugarren pilotarekin moduko pilota, nahiko polita ematen du, da jokatzeko moduko pilota. Zubiren sakea. Aire zerantzun dio Urrizak. Atzelariaren txat. Partiduko lehendabiziko pilotak da jotzeko aukera. Kargatu egin zaio eta gora Martirenak bat eta huts urdin. Bai, tanto ontan ikuste dio etzeoke oso ondo dira Martirenak, konfiantza gutxikin. Eta, irabazi behar honek ez dion pixu handia sumatzen. Zubiriren bigarren sakea. Beti gora atera du. Lautetik Urrizak. Martirena, ondo moztutakoa, oraingoa Ormara, tanto. Oso indartsu. Bai, eta Zubiri, jokuz kanpo gelditu egoi, hemen zabalen gelditu pixka eta Venga, atento a sus patas. Eso es. Pelota. Venga, valiente, con alegría. Venga, ánimo. Ez dute antza, oraingoz, pilota aldatzeko asmorik, Laugarrenarekin segitzeko erabaki hartu du Alorreneako bikoteak. Puntu bakarra sailkapenean. Aurkariek berrik 4. Ondo erantzun dio sakeari ezkerrak. Ikutu egin du Javik. Bestela ere Martinenak ez du eramaterik izan. Bigarrena. Esan berra zeok ezkurra bigarrengo jardunaldin beti joku ona erakutsizula. Eta bain sakerreztuagu bikaina izendek, Boti egina zei Urrizai. Eta gaizto jarri. Zubiriren sakea. Urrizak errebotera. Oso aurrera joan behar izan du, pilota eramatera Zubirik eta altura gehiegi eman da, goiko koizu iratu zen. Oso pilotak adagutxi, sakez tantorik ez, eta ala ere 11 tantotan, 11 pilotak adatan, 4 tanto erabaki. Probamos un poco y si no cambiamos. Venga.
Ibai Martirena. Uitziko atzelaria. Josetxo jauzi egin da, sartu da Airez. Urriza. Zubi, bote kaskarra egin dio, baina iritsi da. Aukerakoa Josetxorentzat. Ipar eta erdira. Ondo eraman Urrizak. Gaizki orain Josetxo. Hirugarrena, lehendabiziko aldiz. Gorriak aurretik, 3 eta 2. Bai, bipaetan puskatzen ez dik asmau. Golpia seguratzeak egin jundek eta gio moz gertitu ebea. Ez dute sakearekin oraindik atzelariek askorik asmatu. Ia guztietan sartu dira Airez, bai Urriza eta baita Ezkurra ere. Orain begira zer egin nahi izan duen Josetxok, beste aukerarik ez duelako ikusi, saskia atzetik pasata, pilota frontixan jarri baina zaila zen hori. Bai, hor frontixan jota eskarpa eta fundek, eta Aide sartzeko esan zeok, atzenek aiztotu egin zelako. 4 eta 2. Motorrak berotzen hasteko oraindik pilotariak. Martirena. Sake ona izan da. Eskatu atzelariak. Martirena. Ezkurra. Airez. Ederki utzi dio Ibaik. Aritz. Ez asmatu. Urriza atzeraki gelditu da. Botera orain hiru indarra. Eskatu Zubirik. Ezker Ormarekin bidurritu. Ondo Zubiri. Aukera Ezkurrarentzat. Luze piloteka da. Ezkurrak erreboteatuko du. Enmatera joan da gainera. Pasa Ezkurrak. Ondo Martirena. Zubiri. Orain arteko tantorik borrokatuena. Ez du bezala jo Zubirik eta Boskarrena Gorrientzat 5 eta 2. Bueno, tanto tal emateik pizka behotu diala pelote hon, Eta, bueno, azkenen hor zestua lotzeko ibiltzan egurtxon jodik, Zubirik, Eskumutoren mine, emateik horrek, hor. Lehendabiziko 6 tantoak egiteko 19 pilotakada behar izan dituzte, eta azkeneko honek ere beste hainbeste pilotakada izan ditu. Beraz, 38 daramatzate orain arte, erdiak azkeneko tanto honetan jotakoak. 5 eta 2 Gorriak aurretik, aztertutako sakea, ondo erantzun dio aurretik Ezkurrak, eta agintzen hasi nahi dute gurutzetakoek. Ez du asmatu Zubirik. Hau baritze. Seigarrena Urrizaren pilotaka da. Ez du behar bezala nahi zuen tokian jarri, baina Aritz hor bote itea, aurkaria jokoz kanpo harrapatzeko. Hor eskura ez eman. Bai, Venga, animo, oso lan zaila zezpide bi atzelaiak, Bi aurrelaiak asko ibiltzeian nahitu, gaide bila juteianak, eta hor arriskutsu gaina hor Aide harrapatu ezkeo. Muñaz González ikusi dugu lehen, Murdinen aholku emailea eta Gorriena berriz, Sebe Hartzeluz. Errebotean, Martirena. Ezkurrak berriz ere errebotera. Bigarrena jarraian izango da, Uitzikoarentzat, lehen errebeset, orain eskubiz, 2 eta ondo. Bote handia egin dio Josetxo hori, ez zuen espero, 7 eta 2 jarraian 6 tanto egin dituzte Gorriek. Josetxo. Bai, eta guztotzetako engon, Martirena behintzat Urrizak eskatu intzizko 2 errebote baino etzeo gutxi. Josetxo, botea pixkat atzeago, buelo asko hartzeik. Venga. Oso ondo rebote haudik. Ikutu ezker pareta, Ederatzi tanto jokatu dituzte laugarren pilotarekin, 10garrena ere, materiala aldatu gabe, Martirenak aterako du. Ezkurra, Urriza. Hotelaster sartu behar, 3 indarrak, Josetxo. Ezkor hor maikutu, errebesez izan duen moduan Urrizak, errebotean berriro, Martirena oraingoa baztertu egin zaio toki askorik ez, 3garrena Urdinentzat. Aldatu, Josetxo, hoi da, jun pelotan bila, Bigarren pilota ateratzeko asmoa dute orain.
lehen da bizi plazaratu dutenarekin emaitza onik ez dutela lortu ikusita. Errebote zaila zen hau, aurreko bietan ondo moldatu da Urrizaren atzelaria. Zubiri. Goizuetarra berriro. Ezkurrak, arrotu pilota. Eraman Martirenak. Josetxo. Ez du bipareterekin esmatu. Urrizaren egokia. Hau egiteko gurutzatu. Eta lan zaila jartzeko. Oso ondo Zubiri. Martirena. Kontrol handirik gabeko pilotaka da izan da. Ezkurra. Zabalean. Zubiri. Haitxi pilota. Ondo Martirena. Gaiztotu ingo zaio Ezkurreri. Ondo itxaron dio. Ezkurra. Hirugarren saiakera du, baina hirugarrena ere ustela izan da. Antzua. Javien txanda orain. Gorputzarekin engainatu, pilota errebotean jarri eta ezin, lehen eraman du. Zaila zen errebotera, oraingoa zailagoa zen oraindik. Nahiko egin du Goizuetarrak, 8 eta 3 Botileroen gana. Bateko garaia iritsi da, hitz batzu egingo dituzte elkarrekin. Lehen da biziko pilotaka da huts egin du. Es muy difícil de controlar la otra pelota, pero me está yendo bien. Escucharme un poco. Prohibido, Ibai, que estás jugando bien, vas bien al aire. No te precipites para adelante, que en cuanto a esta pelota le quiten a Urriza, tú estás perdido. Los rebotes, te pido por favor, Ibai, estás jugando bien, ese es tu juego. Por favor, los rebotes que te pida Javi, déjales todo. ¿Por qué? Porque Markatze bakarrikan ez jun, hola ez tú te recuperas. Al saque igual de valiente de momento, saca de tu sitio. Ahora Arizoidek. Si no acertaras, ya sacaremos del ancho. De momento de tu sitio. Importante, Miña Javi, tienes que asumir riesgos. Venga, segi lanen, Horretxo, beldurri gabe horra aurrea. Horrin gozu mina, vale? Beldurrikan gabe. Eta goitikan hartu. Venga. Venga, a ver, saque hartzen deun, Venga, segi lanen, Y sobre todo, la clave del partido, cruzarle a Josecho. Y tú, la pelota, de momento, esta porque nos va bien. Pero, esta, no, la nuestra. Porque cuando le damos, nosotros hacemos daño. Y estoy pensando en Javi. Javi, por favor, todo lo que puedas, cuando te da tiempo, al rebote, échale de abajo, no de arriba. Ya quiero, pero le estoy dando tarde Javi, y no levantó. Javi, asume riesgos, que nos vamos. Sí, venga, por favor. Ánimo, Javi, venga. Oñat González eta Sebe hartzen duen hitzak entzun ditugu. Lehen da biziko seta dago jokoan, erdira iritsi dira gorriak, besteak oraindik ez. Gero beste bat jokatuko dute 15era. Laugarren pilota, denatan motelana da. Joko hasieran igual sakeetan ez du mi handik ingo horrekin, baina jokoan zehar bain. Urdinek egin dute mina. Pilota honekin eta Oide, Josetxo, hor! dute. Goitikan. Horixe, esan dio lehen. Botileroak, goitik erasotzeko pilota, hor egingo duela min. Eta alasia lortu du. Bai, sakerrezto bikaina izen dek. Zabalera etorri da. Lau inda utxi. Hoi da bia, Hoi bia zen, Hoi da. Laugarren pilota, hauts egin da nonbait. Lehen da bizi atera dutena. Eta Aritz Zubiri orain. Saka Zabaletik ateratzea. Zabaletik ateratzea. Pasa izan da eta beste aukera bat izango du orain. Zubiri. Hor. Gora egin dio pilota Gorrizari. Beti gora eutsi dio Zubirik eta aukerakoa txikitzeko pilota. Javi Urrizak. 9-4.
Bale, lasai, atego zaik, Venga. Eake landu dik Urrizak, Sakia ikusi dik betiko gora esku etorri bertzen jola, eta... Laboz. Buskatu indiko. Horretzeo. Zeitik. Ibai. Lau tanto egin ditu. Igual de valiente al saque. Eskurrak orain arte. Bien, Javi, bien. Martirena. Amargarren tantoaren bila. Rakeona. Ibai, qué bueno, venga. Bigarrena du. Ibai Martirenak. Agiatu da Josetxo, jauzi egin da. Nolabait. Errestuan baina. Etzen erraza. 10-4. Alde handia markagailuan. Lehen da biziko joko honetan. Oso betik sakatzeik Martirenak, eta neurrik hartu ezin da, hilek, Josetxo. Beti segotagon, beti gura etortzek asko. Erasoan orain gurutzetakoak eta lortu dute helburua. Lehen da bizikoan Josetxok ez, baina bigarrenean bai. Ibai. Martirenak. Frontizean jarri nahi zuen pilota hori. Koskatxe bat gora joan zaio. 5 eta 10. Josetxok eman dion indarrai, ezin izen duzio eutxi hor, Bizi jotago peloti hau. Eta gora. Zubidi, zabaletik ea, lehen baino geixeago armatzen duen. Egira zara egin duen pilota horrek. Hori deka. Hormakera bat, barrualdea sartu du. Urrizak. Punboteak inda, tira, venga. Aire zemateko asmoa zuen, baina Martiarena saiatu behar izan du. Botea jo eta gero baztertuta etorri zaion pilota hori. 6 eta 10 Zubidik lortu duen lehen da bizikoa sakez. Suertez, 11garrena. Okerra etorri zaio pilota Javiri. Ya, Javi, apoya las piernas si puedes. Haz extraños, Javi. No sabes a dónde va a salir y estás... Vete valiente de abajo, venga, vamos, Javi. Apa, Josetxo, Hau, 11 eta 6. Valiente. ¡Anda! ¡Aire! ¿Quieres? Voy. Vale. Eta 6, tanto ederra izan da, bukaera ainona ez, baina traba pixkat egin dio. Urrizak. Baina ezin zian Bien, Javi, bien. Eta Urrizak lana erruzein ditanto hontan, alderdi batea eta bestea. Ibai. Eta hor gaina zestu egin igual bizkarreko balen mantzeok, Eta lehen zebe hartzen duzek Martinenari eskatutakoa. Bete dute orain. Bai. Urrizak errebotea eskatzen badin bat zuen usteko eta alaxe egin du eta errebote ona izan da gainera Javirena. 12 eta 6, Martirena. Josetxok ikustu ezker hormak, gehiagin zabaldu. 13 eta 6. Javi, va a arriesgar, Hauek badakite. Hau baino handia horrekin galtzen joan eta gero aurkariak harrapatzea. Zai hartu behar dio, bega, ba! Barrenetxearen eta Goikoetxearen kontra 14 eta 6 atzetik joan eta gero 14 egin zuten. Ezin da, azkenekoa ez nintzan zuten, eta borobiltzeko lortu. Martirenaren sakea. 14 eta 6. Marti, bien. Lau tanto lortu ditu. Lehen da biziko pilotakadarekin. Ba, Josetxo, ba! Biziko hartzaiak. Guztira 6 tanto dara matza. Azkenaren bila abiatuko da. Lehen da biziko joko honetako azkeneko sakearekin.
azken horrega. Zer egin du pilota horrek, Manuel? Bai. Iskin guztik guztia poitu da. Bestela, sake harra izak esan zeo ona ziguela. Baina, iskin eman jodi. Valiente, Martí. Martirenaren azken sakea lehen da biziko set honetan. Ezkurra, Urriza, bote egingo dio, lanak zaildu egin zaizkio Ezkurrari, baita Zubiri ere, erraz nagusitu da Alorreniako bikotea lehen da biziko set honetan. Baina aurreko astean, antzeko zerbait egin zuten Urrizak eta Martirenak. Eta gero partida galdu. Bai. Aurreneko tanto no ikusi du Martiren apizkat lasai ez behintzat eta baino, oain azken aldea saki egin asmatu dik. Eta horre ja konfientza pizkat emango zeok. A ber, biharreko zerten nola ibiltzean. Azpen barrio hau, Xebe Artzeluz eta Oñatz González. Goiko esarralekuetara abiatu dira eta Aister hasiko dira euren pilotariekin berbetan. Xeri. Dena al revés. Bai. Hora gauza desango dizuet. Azkenen fallatzen, zue gaizate, bereik ez dia gehiago jokun, Aitzezue? Asko izan dira akatsak, Bai. Benetan, pelotean ez dira, zue baino gehiago. Vale? Venga, partidun sartu behar du berriro, Bai. Bipa eta botatzen baino. Ez dut denak imotatzen. Pues hor saki egiten dizunean hausat jungartza pelotan bila. Askotan itxun iteiozu, jun pelotan bila. Vale? Ez itxaron, azken momentu arte. Eta gero golpetik, horri iten dezu mina. Vale? Eta ikutxu ezkrepareta. Venga, partidun sartu behar dugu, Vale? Berriro astegea, Josecho, está muy metido en la pared y no lo tenemos que abrir, lo tenemos que abrir un poco cuando tengas oportunidad. Hoy no nos interesa el partido largo, nos interesa acabar cuanto antes sin precipitación, Javi. Entonces, de abajo al rebote le puedes dominar, tienes que cubrir mucha cancha. Cuando Javi hace un esfuerzo en un tanto, tú sé listo y para un poco, para que se recupere, porque este te tiene que defender a las pelotas que a ti te vienen difíciles, tiene que llegar Javi como sea. Entonces tú luego le ayudas un poco a recuperar. Pero el partido es, a partir de ahora, más difícil de lo que parece. O sea, exigiros. ¿Sabes por qué? Porque si al principio nos vamos, se acabó. Pero ellos juegan bastante más de lo que están jugando. No le estamos dejando jugar a Josecho, no le estamos dejando. Y de atrás, Zubiri hace lo que puede. Pero nosotros, mentalizados a muerte, para empezar bien este segundo juego, que se nos pueden ir abajo. Objetivo, no dejarle jugar cómodo a Josecho. Va a arriesgar, Josecho, va a arriesgar. Entonces tú ábrete. Si Javi se abre a dos paredes, Ibai, tú te vas para adelante. Si no, tú en tu sitio. No te precipites para adelante, que de aquí andamos jodidos. La pelota anda, Esta pelota nos va bien. Luego tenemos la 3. Pero es importante que sigamos así de concentrados y tú, así como estás jugando, no más, solo los rebotes largos, déjale a Javi. Importante esas cosas. Son detalles que deciden. En principio con la 2. Y sigue valiente como estás jugando. Javi, importante. Tienes que cruzar la pelota sí o sí. Nada más. Javi, aupa. Por este. Muy difícil contra estas bolas. Sí, muy difícil, pero para ti menos. Javi, pero para ti menos difícil. Javi, vamos. Esto es nuestro, este partido. Venga. Elena Azpeitiaren ondora, Xebe Artzeluz abietu da eta oraintxe izango da berarekin hitz batzu egiteko modua. Bai, Inigo hementxe dut Xebe Artzeluz eta pasaren astelenean hain justu ere emaitza berberarekin irabazi zuten 15 eta 6. Eta orduan esan zien, no hemos ganado nada. Xebe Artzeluz decía que el lunes pasado idéntico resultado en el primer set y decías, no hemos ganado nada. Precisamente ese es el objetivo, que sigan metidos en el partido porque el lunes pasado cambió radicalmente, ¿no? Así es, Elena. Hoy no le estamos dejando jugar a Josecho
y claro, pues Zubiri Aris hace lo que puede. Estamos acertando en el saque y estamos jugando bien, pero podemos jugar más y no me cabe la menor duda que los contrarios también van a hacerlo mucho mejor en este segundo juego. La clave, que no juegue cómodo Josecho Ezcurra. No os interesa el partido largo, has dicho. Hoy no. Y bueno, tú ya sabes por qué. Entonces vamos a intentar que esté acertado Urriza y que aproveche los huecos a dos paredes que le deja Josecho. Josecho está muy pendiente de ayudarle a Zubiri por pared y está dejando bastante hueco a dos paredes. Entonces Urriza tiene que aprovechar. Eskerrik asko, zen. A ti, Elena, Zuri. Jokoan da bigarren seteko lehen da biziko tantoa. Josecho bizi, gola, ies egin dio pilota Urrizari. Tira beldurri gabe. Urriza sartu Martinena ilauntzatik da esku utzi zeu Ezkurrai. Beharitzaki hoi, Baina lehenengo zeter nik gelditzen hauk Ezkurra bigarrena beak esan donakin. Ez da la bipaetak bere guztitzekin tiratzen nahi. Arrisku hoi hartzeko bildurra. Pilota berri atera dute, hirugarrena, eta zuzen ere oso gaizki jotakoa izan da Zubirirena, zuzenean kanpora joan. Bana, ez da sakearekin asmatzen ari lehen da biziko egunen ondo aritu zen horretan, bigarrenean ez, eta ikusi dugu, txokotik aurrena zabalera eta atzera txokora. Eta pelota berriak aldein nintzeok hemen eskubira, pizkat, botiak, eta orduan kostautik antirazeo, eta kostautik hemen atzetik. Eta Josecho, jun bila, Bigarren pilota berreskuratu dute, 10 tanto jokatu dituzte lehen horrekin, eta 10-etik 8 Urrizak eta Martirenak egin dituzte. Ibairen sakea zuzen atera eta aprobetxatu du, Ezkurra gerrestoan min egiteko. Josecho, oidek, jun bila, ez itxoin. Gustatzen da pipeta oire, hor sortzin, zabaletik. Gurutzatzia. Errestoetan pilotaren bila joateko esan dio lehen oinatzek horixe egin du, erasokor ekin tantoari eta saria jaso du. 2-1 Gurutzetako bikote aurretik. Urriza bebean harrapatu behar izan du Ezkurrak. Urrizak errebote ingurura, airez erantzun dio Zubirik. Martirena, ondo jetxitakoa. Oso ondo. Bina. La 3. Hirugarren pilota. Javi, la 3. Jokatzen ari zirena. No. Bigarren eman dio epaileak Martirenari, baina bigarrenarekin segiko dutela uste. No se controla nada. Vía, Javi. Talen iruditzen zaiak pelota hauekin ez dela erreska esan diola Urrizak con estas bolas. Zaiak, Manuel. Bai. Hoi izan zeok estraño askota iten nahi diala eta baina pelota hone ja tanto asko zen batzek, Ama bigarrena, oso ama errebotea, Javik. Hormarekin toki askorik etzuen, baina zeinen goiarki bihurritu duen pilota hori errebotetik bueltan hirugarrena lortzeko. Ondo, Javi, Maixuki. Pega, aupa, Lehen da biziko jokoa 15-6 irabazi du Alorreneako bikoteak. Bigarrenean tanto batez aurretik da. 3-2 Martirena. Espertu beharra daukate. Lehen da biziko seta galdu dutenak. Haze sakea, Marti. Haze sakea. Qué bien. Señor. Oskarren tantoa. Beste bat, valiente ahí. Sakerik onen da, berba. Bai, beharra sakia. Itxu tirezeo golpia Ezkurrak, baina paetatik hunde pelota hori. Beste bat eskatu dio Urrizak, oraingoa zabaleratu egin da, Urrizarentzat pelota ona gelditu. Erreboteatzeko prest, Zubiri, ezker hor maikutu, baina barrura egin dio, eta gorputza berbezela jartzeko denborarik ez Urrizak. Indarrez, errebote hau Zubirik oso ondo.
Pelota aldatuko ju. Berriz ere Zabalera dator, Zubiri. Apa, Marti! Asmatu ezin da dabil. Eta badaki aurrean, mehatxo ondio daukala, Javi Urriza bertan izan da. Helburua, Indarrari sartzeko aukera kentzea. Boskarren pilota. Bai, Ezker Horma aderki ikutu duela. Indar asko behartuen. Besoan pilota hori iramateko, ondo Ezkurra. Ez ustean harrapatu du Urriza. Hoi da, Josetxo! Bai, baingon preso hartuta zegoetan pixkat, eta... Hor, tira beldurri gabe. Hauza, venga! Politia bipeta. Aritz, beste sake bat hola, venga. Lehenengo izango dit. Venga, venga, haupa. Bai. Guztira 6 tanto egin ditu, biparetaz, hause lehen da bizikoa. Zubiri. Sake hona ere. Oso bat atzera egin behar izan du Josetxok. Eskatu Zubirik. Oso aurrean Urriza. Bizi errebotera. Eraman du. Zubirik. Ez plasmatu. Josetxo! Aurretik Urdinak. Aire, Atento! Aritz, segi, Aritz. Segi, Segi. Hiru tanto segidan egin dituzte. Venga, guain, venga. Josetxok eta Aritzek. Venga, takadatxo atin behar diu, venga. Goitzuetarra, sakea ateratzeko prest. Ondo sartu da Urriza, baita Ezkurra ere. Aurrelarien arteko tikitaka. Atzirena nahiko egin du. Zubiri, atzetik aurrera joan da. Ez pasmatu, eskura eman dio Urrizari. Beste aukera bat Javiretzat. Ezkurra, ondo. Martirena, Josetxo aurrean. Errebotean. Ezin. Hori de, Josetxo, hor! Bazekien, berarentzat zailagoa zela. Josetxo, oso ondo, hor! Bai, mosik ez dituko zitzaiola, eta baino baingon oso bila, oso ondo gudek. Ezkurra bigarren aurrea. Bajatu inizota. Aritz, gerriak ilaundu jo pixkat. Oso zuzen jotzen nahi aiz. Sartu gerri pixkat. Hori da, Josetxo horrez. Venga. Gurutzetako bikoteak. Zubiri. Ila. Ide. Goizutarra Zabalean. Urriza. Martirena. Atzera joan behar izan du. Zubirik pilota eraman alizateko. Martirena. Adarki saskiratutako pilota hori errebotean Goitibera. Ez dira ondo moldatu hor. Urriza eta Martirena. Pega, segi hor. Ondo, Josetxo. Ondo tirazioa baino, Josetxok alturiekin. Urrizei pasau intzokor. Aritz, beste bat, haupa. Ez zuen, espero, atzelariak, aurrelariak pelota hori pasatzen utziko zuenik eta lo harrapatu du. Pega, segi. Zazpi eta lau. Azken bost tantoak. Bata bestearen atzetik. Egin ditu. Pega, Marti, animo. Bikote Urdinak. Eta sakiekin, egin gazbatzen hemen, Urriza ikentzen. Zubiri. Sake loratua. Gaiztotu gintzaio. Ezkurrari. Urriza. Haetxe indartxu pilota. Indar guztia aprobetxatu du Josetxok eta gero ies egin dio Urrizari. Vale. Bigarren set honetako. Eten aldira. Lau tanto aurretik iritsita. Lehen da biziko jokoa galdu duen. Venga, sartu zate partidun da. Venga.
Josetxo, oso ondo, Aritz, oso ondo, eutxi, Josetxo, claro, Josetxo, eukituzu bi karamelu hor. Behin Urriza pasatzunen pelota, jun bila, inbi pauso aurrea. Porque no colocamos bien la pelota, ni uno ni otro. Entonces, ¿qué es importante? Si tiramos atrás, le des de abajo, Javi, la que puedes, y tú, en vez de... Tienes que ir valiente a medio frontis, pero lo más importante es cruzarle a Josecho. Lo demás no te preocupes, no tienes que soltarle mucho. Valiente sí, pero a cruzarle a Josecho. Si no puedes por encima, a cruzar. Pero Javi, por delante, esto Ibai. Mira, importante, no te hace falta que te pille la pelota. Tú intenta no precipitarte para darle en tu postura. De atrás, para adelante. Los rebotes, como has visto, le dejas a Javi. Y por favor, Javi, estás teniendo muchos huecos que no estás aprovechando. Zu bi pauso aurreago, eta jun bila, horri ingo jozu mina. Gero bota bita o bota atzea, o zazpiter dira. Baina jun bila. Venga, mutila, guaina izate, venga. Epaileak dei egin die pilotariei, agortu delako atxaien aldiko denbora. 8-4, Ezkurra eta Zubiri aurretik, lehen da biziko seta galdu dute. Eta gaur, punturik ez galtzeko beste bitanto beharko lituzkete. Ez du horren eskuri daukatenik. Partidak hartu duen martxa ikusita. Zubiri sakean. Martirena, kanpora. Aritz, hor tiratze jokenen, estraño haitik, Tira, Beak etzekin nola kolokatu. Bitanto lortu ditu sakez Zubirik. Josetxo, buruakin, Vega. Bigarren hause. ¡Ánimo, Marte! Venga, ¡Ánimo! Zubiri. Urriza. Josetxo sartu da. Ipareta altura gutxirekin. Txapapera joan zaio Javiri. 10 eta 4. Oidek, segi, ez utzi, segi lanen, segi. Eta Josetxo, segi, pelota zailak enduzen baingon, Zubiritik. Aritz, tira, oain Zubirik eskautzeok, baina ikusetik gaiztotuko zitzaiola, eta naiz eskun utzi joan Urrizai. Estik azbau, bipa eta. Alde handia bigarren joko honetan. Lehendabiziko seta galdu duen bikotearen alde. Zubiri. Etekina atera diote. Pilota honi. Martirena jetxitako pilota. Ondo ikusi du Josetxok sartu beharra zaukala. Mendean hartu ditu aurkariak. Eta orain tantoa. Iparetarekin biribildu. 11 eta 4. Josetxo hori dek. Bilatu goiko posturia, Bastartzen nahi zitzagon pelotia. Ila belauniko jarreta oso bipa eta politia botai. Aurrez joduen pilotakadak ere bazuen meritua. Hortxe mandio buelta tantoari. Hemen, belauniko ila jarreta. Oso politia. Otori. Berat. Pasa egin du lehen da biziko sakearekin. Zubirik. 181 pilotakada orain arte. 36 minutu oraintxe bete dira. Remontariko. Zazpigarren partida jokoan jarri dutenetik. Bigarren sakea atera du. Ondo sartu da Urriza. Pelota gaizto jarri errebotean. Goiti bera egin dio Goitzuetarrari eta ez da iritsiko. Boskarrena gorrietzat. Javi, ven. Vamos a sacar, aunque no quiera Javi, la 3. Javi, la 3, hazme caso. Vamos. Irua bota. Ai, irua. Ja, arrazoi nor duen. Urrizak aurreko batean ez esan du. Hirugarrenak isu gutxi zuela eta ez zitzaiela komeni. Beldurri gabe restoa, Egoskor botileroa pelota hori ateratzeko, ea. Nor duen arrazoi. Javi, asume riesgos, asume. Kontrolatzeko zaila. Itxure honauken, potea de politia iken du, eta nik uste jokoa aurrera dimitarten igual ateratzeko moduko bat izango dela. Atera dute. Martirena.
Ez du gurutzatu eta erraz sartu da Josetxo. Errebotean jarri. Gora. Amabi eta bost, era bat aldatu da bigarren zeta. Bai, motei, emate zile lauta bi, eta bueno, behintzat Javi gorrik partidun zela. Behatzi tanto, inditxile hilera urdinak. Eta berriz esaki puskau je. A vuestra, ¿no? Sí. Venga. Zubiriren sakea. Ondo gurutzatuta, ez du Urrizak emateko modurik izan, gainean izango da Zubiri. Kanpora, 13 eta 5. Joan den astean Urrizak eta Martirenak gaur bezala 15 eta 6 irabazi zuten, Segurola eta Juanendiaren aurka. Bigarrena galdu, 15 eta 12 eta hirugarrena ere bai. Haren itxura hartzen ari da. Alegia. Tantos, Josetxo, Tantos. Hirugarren setak erabakitzea gaur ere. Bi tanto behar dituzte. Lehen da biziko puntua eskuratzeko gurutzetakoek. Ondo Martirena, pelota zaila atera du hormatik. Urrizarentzat, nahi duen egiteko pilota. Gurutzatu, 6garrena. Ibai. La 8, bota 8. La 8, Ibai, pero del ancho, Saca 2 del ancho. Sácale con una viuda del ancho, venga, sí. 8. Venga, seguimos, Venga, Con tu postura natural del ancho sacas 8 de puta madre, A ber, pelota berria dek eta ber, kontu zibiltzen boti egin. Berria, 8. Lehen da biziko sake izango du Zabaletik. Huitzikoa. Erki ateratakoa. Zubiri. Aurrean Urriza. Errebotera. Zubirik ezinez eta ezkurrek ere. Ez dute ondo kalkulatu. Muy bien, Martín, muy bien. Hori da. Gurrean gelditu dira pelota eraman ezin da. Gehiago, ateriko zelo osteni. Hortxe, ikusten ari gara, errepikapena. Entzun diegu, gehiago aterako zela uste zuela. Bai, horratik utzi zaure, ezkurraik. 7 eta 13. Zabaletik. Martirenak bigarren aldi sakatu du. Ondo, bai. Urriza. Errebotera. Ezin, 8garrena. Hori da sakatzen Zabaletik. Bai, eta pelota haure eztek errebote arrua, emandako golpe handia da bizi jota rua. Fronti xerdin eta horrek aukera gutxi usteik erreboteatzeko. Ibai Martirena. 9. tantoren bilagorriak. Gutxixego gurutzatu du eta ondo sartu da ezkurra pelota errebotean ipiniz. Baina ez da txarra Urrizarentzat, tanto. 9 eta 13. Venga, segi. Aurrez bolada luzea errepatu dute urdinek. Orain gorrien txanda dela dirudi. Oraindik aukera badute. Gehiago gerturatu eta aukarien garaipena arriskuan jartzeko bigarren joko honetan. Martirena. Pasa izango zela ematen zuen, baina sartu eginda Josetxo, gaizki sartu. 10 eta 13. Que sí, aupa, venga. Valiente. Bai, garbi guan pasa. Baina, pentsau di, paetatik ondo hartzen da. Ondo restatuko zula, baina asko kargauza jo. 6 tanto egin ditu sakez. Martirenak. Beti gora ezkurrak, Urriza, Zabalean Josetxo, bote handia egin dio eta ezin erasoan hasi.
Martirena, Josetxo iritsi da ozta, gaizto jarri du, oso gaizto. 14-10. Apuesto perfecta. Zer balitu izen duen, Dios, está Venga, ese saque ancho por abajo le hace mucho daño. Sí, mejor sí que alto. Sí. Venga. Vamos a intentarlo, Se puede. Ostari. Ez dute galdutzat eman nahi Urrizak eta Martirenak. Seta ikusi dute. Sakea hartu dutenean bostanto jarraian egiteko gai izan direla. Saiatuko dira. Lehen da bizi 11garrena egiten eta gero-gerokoak. Zubiri. Azken sakea izan du bigarren joko honetan. Martirenak erantzun dio. Josetxo azken egin nahian. Tokitxarrera. Ondo horitz. Urriza. Bien tartean nola jarri duen pilota. Gora. 11garrena gorrientzat. Latza izan da pilotaka dago. Bai, haze bi zarpazo aurreko ere bai. Jose Txokan bilatu pilotari nola eutxi jon eta nola pasatu. Eta haure aleginak egin dik eta... Apa, Jose Txo, segi bila. Venga, Tortzi, Amaika eta 14. Martirena. ¡Ánimo! Portuta sartu du pilotari Josetxo, bote egingo dio eta ezin lagundu Zubiriri. Ondo, Goizuetarra. Martirena, berandu bitxira. Barrura egin dio pilotak eta konturatzerako bigarren botea egite hartzen. Hirugarrenak erabakiko du. 15 eta 11. Mos gertutu, zailok, bote motxa intzeo. Esmatzen nahi du berarek, Mino, jode. Ondorio bat atera dute. Gorriek. Ni pixko edan zen bandimeit. Zabaletik. Eta pilota esku hartzen dut. Ateratzen pilotarrekin min egin duela Martirena. Horre balio lezaiek ila. Hirugarren setean. Bi atzelatiak ikusi dela, Zabaletikan min gehiago egiten nahi diela. Eskaileretan gora lau pilotariak. Angoian zain izango dituzte. Sebe Hartzerus eta Oñatz González entzutekoak izango dira. Esandako guztiak. A ver. Bebemos lo poco que hay. A ver. Lo que nos temíamos en el primero ha pasado. Les hemos metido en el partido. No le hemos cruzado la pelota adecuadamente, sobre todo a Josecho. Y nosotros hemos bajado. ¿Por qué? Porque en cuanto entra Josecho y le da esa velocidad, encima arriesga, tenemos que intentar cruzar. Por eso te he dicho en el último parte del segundo que probaras a sacar del ancho, que lo estás haciendo bien. Estás haciendo bien. Con cruzarle a Josecho nos basta. La pelota, o la 8 o la 5. De las dos, son buenas las dos para sacar del ancho a botarle. Y tú, Javi, pasa el partido, no por Ibai, por ti, que tú tienes que decidir. Te falta más convicción, un paso más de piernas y tienes que intentar jugar más al hueco. Más al hueco. Tienes huecos. Te falta convicción para meter el tanto. Tienes que colocar un poco mejor la pelota, sobre todo que Josecho no entre en juego. Obligarle a Josecho. Y tú, del ancho, estás sacando. Ahora, hazme caso, valiente y bien. Esa pelota. Vale, tira golpea. Ei, vale, venga, postea, Guaina arte bezala, segi. Opari gutxi, vale? Venga, haupa mutilak, konfiantzakin, venga. Baina González zutitu da. Ezkurra eta Zubiriri esan beharrekoak esan ondoren. Eta hitz horiek Elenari laburbilduko dizkio une batetik bestera. Oñatz González, Gabon. Gabon. Espero altzen nuen zure mutilen erreakzio hau, bigarren setean. Bai, hortan saiatu naiz, lehenengo atxedenean nik uste lehenengo seta ezer raundikin gabe irabazi dutela, gehiago beraien oparik,
eta bintzat bigarren setein hori izan die. Bintzat jokun sartzeko, bai, eta nik uste tala indutela. Josetxo hori ausart izateko eskatu diozu, aurrea egiteko beldurrik gabe, gero, zubirik ere hor pixka bat sakearekin Urriza bera pixka bat, jokotik kanpo edo jokoz kanpo edo utzi du, eta, takada polita lortu dute, nahiz eta gero urbildu, eta azkenean... Nik uste bi gauzak izan diela, ez? Saketikan ikusten asmatu indula, zabaletikan, Javi deseros ikusten da, eta gero esatezuna, bikote honetan mine egiten duna Josetxo da, eta esan diot, bere jokua alaia da, usarta da, eta hor seitu behar du. Zer gertatuko da hirugarrenean? Espero gure alde ateatzea, eagola jarraitzuten, bigarren seten bezala. Eskerrik asko. Zuri. Gitarakoa hastear da, eta orain arte, Manuel, hau zazpigarren partida da, bi bakarrik erabaki dira bisetetan, beste bostak, irutan. Zazpigarren pilota, motela da, aurreko pilotakin baino gutxixo ibiltzen da, baina, nik uste guk atera ez dugun pilota izan dela. Ez zuen uste, baina atera berria delako eta min egin dezaketelakoan, lehen bezala Zabaletik. Martirena, ondo bideratutako sakea izan da, baina ederki erantzun dio aurretik, Ezkurra bigarrenak, bila doa Josetxo. Errebote garbia izango da, Javik eskatu. Eraman hiru indarrak. Aukera orain, erasoan hasteko Javik. Txaparen gainean. Ezker horma ikutu, iritsiko da, baina alegin handia egin behar izan du hor. Urrizak, iritsiko alda, bai. Erra. Aukerako pilota bat izan du Urrizak azkenekoarekin lortu du hirugarren seteko lehen da biziko tantoa. Bai, eta bate arriskatu gabeko pelotaga da, Oso Zabaletik jotzeik, eta bipa eta alrebezein, eta sarea errez, aiatze pelotaik. Martirena. Ies egin dio nahi ez zuen tokira, baina gehiago egin dio Ies Ezkurrari, Ezker hormatik gora, txarrean iritsi da opari hau. Bainat Gonzalezek, pelotarik ez utxe egiteko. Josetxo, bilatu goitik, Eskatu die, baina... Sartu hor! Nahi baino gorago, atera zaio pilota Josetxori. Bai, bate ez dik gurutzau gatia sakia Martirenak, Eta oengo partida bostea bakarridek, Martirena. Eraman Urrizak. Ezkurra. Erki jarritakoa. Iritsi ala ere Javi. Josetxo. Ezin Martirenak. Badazpadare Zabalere ere joana zen. Eta gero denbora falta izan zaio txokora itzultzeko. Bai, eta gaina errebotea indar gutxin izetorrean. Eta Javik esan zeo, albaldi behazan mitzate aire hartzeko. Bai, bies. Josetxo, oso ondo. Hor, hausar. Amabitanto egin ditu Ezkurrak, 15. Urrizak. Eta kada guztiek garrantzi handia izango dute, puntu asko, baita daude jokoan. Seigarren pilota bajo da baitare, bosta bezala. Gauzak aizki onartu dute pilota hori ateatzeko. Goiti berako errematea, eskurratea. Eskatu zubirik Zabalean. Ez du gurutzatu. Urriza sartu. Txaparen gainean. Bote ingo dio Josetxori, baina artista da pilota zaili horiek sartzen. Martirena. Horma harrapatu du. 3-1. Itxatxe egin zaio eta ezin Josetxok saskia behar bezala ezker paretan sartu. Bizi ibili lleva pelotia, oaingo tantotan. Eta azkenen Martirena golpe harrakin. Sacando poco la otra, Atzeratuik. Irua. Venid. Txoine, sanguiz dut Yo sanguiz. El ir valiente y darle en su sitio es la clave. Ha sido a cubrir la anterior pelota, muy bien, le has pedido... Aztu marka gailua, tanto jun behar di, urrengo tanto egin behar di.
¿vale? Venga. Venga. Sakatu bat dio, akentzera. Venga, mutilak. Que hagas un 2 paredes valiente sin miedo. Pero tienes que hacer 2 paredes porque no van al ancho. ¿Pelota? Entonces, la pelota, esta última, habéis sacado la 7. Sí. Yo... No me gustó mucho. ¿No te gusta mucho? Pues yo creo que sí, ¿sabes por qué? Sí. Porque ahora estás tú confiado. La 7. Venga. Vamos, Ibai. Venga, Aupa, Ibai, valiente, Ez zaio Martinenari gustatu, baina hala ere horrekin jokatzeko eskatu dio botelliroak eta etekinik ateratzen dion. Konfiantzakin. Hirugarren seta galduta datoz, bi bikote hauek. Lehendabiziko jardunaldia. Ezkurrek eta alde dintzuten, Goikoetxe eta Barrenetxearen aurka. Eta joan den astean Urrizak eta Martirenak ere bai, Segurola eta Joanenearen aurka. 3-1, Martirenaren sakea. Ezkurra. Aterako alda. Eraman Martirenak rebotea. Hautxe egin da pelota. Hautxe egin da. Bai, seko baina. Suerte izan du hor, bikote urdinak, suerte txarra gorriak. Berria. Egan ikusi dugu pilota. Barrua askatuta zuela. Ikuste duan Josetxo jogun pelotia hemen rebotea. Ja, seko gelditzen nahi duan. Eta akorda bez, gaina, hoi emangot. Nik buatako nuke, benetan, Txori bat ematen du pilota. Sergio, bosta. Ematera joan da Urriza, baina hor pelotak zer egingo duen jakitea ez da erraza izaten. Hor tira sakea, konfiantzakin. Venga. Tanto se terminan los vueltas. Pelotaren abiadura ikusten zen, era bat zerrenatu dela eta zerbait bazuela pilota horrek. Berdintzeko aukera izango dute, Ezkurra bigarrenak eta Zubirik. Zalantzan oraindik pilota aterako, urrengo tantoa jokatzeko. Bosta, ez? Bosta, Aurrean Urriza. Ea sake hori. Aukera txikiena hemen ezkero sartzeko pronto. Ari Zubiri. Sake ona, baina txikia izan du. Zazpitik atzera botea egin duela, pasa izan dela alegia. Bestela neurriko sakea zen. Lanak izango zituen Martirenak hemen atzetik eramateko. Bai, gutxigatik gaina ematezin pasau dela. Bigarren aukera Zubirirentzat. Hau ere gultzatu dio, sartu da nola bala eta nahiko egin du. Atzetik aurrera Martirena. Guzteko esan dio, baina sartu egin da eta ondo, Zubiri. Atzerak azifoala, etzen erraza. Ezkerparetaren beldurrez orain. Sartzera joan da pilota. Abalean. Ondo eutsi dio Zubirik. Urriza sartzeko amorratzen zegoen. Atzelaria larri ikusita. Bote handia egin dio, uste baino handiagoa. Ezkurraren txanda izan liteke, ezkerpareta ikutu. Tanto. Iruna. Josetxo, oso ondo. Hor, Ausar, hori da. Amairu pilotak adako tanto izan da azkenekoa. Larri da biltzen bikoteak. 2 puntu daude jokoan. Norberak batuko dituen biak eta aurkariak jasoko ez dituen biak. Alde handia dago. Bai, Josetxontzako tare ondo etorriko dituzke, hor goien segitzeko. Eta Urrizantzako ze esanik ez. Venga, Marti. Venga, sakeo. Zubiri. Hartuko da Javi. Japaren gainean pelota jarri. Lurrean itxaron dio. Ezin Ezkurrak laugarrena egin dute. Joan den astean bezalaxe. Urrizak eta Martirenak. Lenguan lau aukera alfen galdu zituzten. La de ellos. Bi badauzkate. La de ellos, Así te se nos ha roto. Venga, lo que sea, pero el saque bien valiente, Alegría, abrazo, suelta, gritarle. Saco de dentro. Celebre izan da. Lurrean
Eserita zegoela, nola saiatu den. Bai. Beharit, bosta. Adi, Bosta. Ikustu hortxe Ánimo, guruztatu Javi, que sí, zitzan vamos. jolata. Txaloak, Ibai Martinenari. Ezkurra. Zubiri zabalean. Ezkurra jokoz kanpo guztia da helburua. Eman egin dio orain Ibai. Hortxe izan dezake Javik. Gine egiteko aukera bukatu da. Alorreneako bikotearen lehen da biziko garaipena. 3 puntu balio duen garaipena. Lehengoan ies egin zien, 3. Baina gaur lortu dute bostera iritsi. Ez daki, jokoarekin hain gustora geldituko ziren, baina emaitzarekin bai. Bai. Bueno, urdinak behintzat puntu bat sakuratu je. Eta urrizantzako hilo biziko partidu hauan. 3 behintzat sumautxi je, gehitu txile. Eta txaperketan segitze je, barrun behintzat. Sailkapenean 6 punturekin geldituko dira Ezkurra eta Zubiri. Eta 4 dituzte gaurko 3 hauen ondoren Urrizak eta Martirenak. Beste 2 partidak irabazi egin beharko dituzte, seguru asko. Eta 4 pilatuta baldin bada hobe 3 baino. Estu, jarriko da sailkapena. 4. Jardunaldiaren ondoren, 2 bikote daude. Partida bat gutxiagorekin egongo direnak. Antza eta Zaldua eta Segurola eta Joanenea. Irrifar batez hartuko ditu Lehen Azpeitiak lehen da biziko garaipena lortu duten 2 pilotariak. Javi Urriza eta Ibai Martirena. Une batetik bestera izango dira gurekin gaurko irabazleak. Hemen dira Javi eta Uitziko atzelari ere bai. Bueno, zorionak bioi. Eskerrik asko. Por fin, 4ª jornada y primera victoria. Javi, ha costado. Sí, la verdad que nos ha vuelto a costar muchísimo. Hemos salido muy bien en el primer set, muy parecido al partido anterior. Eran pelotas que volaban mucho, costaba mucho dominar y en el primer set nosotros hemos estado muy acertados. Y ayer les ha costado precisar y nos hemos aprovechado de eso y en el segundo set yo creo que ha pasado exactamente lo contrario. Nos hemos salido del partido y, como digo, eran pelotas complicadas y bueno, al final el tercer set, Carol Cruz. Hoy quizás hemos tenido ese puntito de suerte que nos ha faltado otros días y muy contentos. Ya sumamos 3 y nos habría gustado sumar los 4, pero bueno, hay que estar satisfecho. Ibai, pilota zailak zirela esan du, Javik, bueno, hor behin baino gehiagotan oso gustokoa etzen nuena ere atera behar izan duzu botileroak ala eginduta edo? Bai ez, azkenean, beha kanpotik ikusten duna gubarnetik ez du ikusten askotan, orduan, ze komeni zaigun eta berak gure alde egiten du ez. Eta, bueno, askotan igual gune pilotarekin gustu ebiltzen gara, baina beste pilota batzuk izaten dira hori min gehiago egiten dina, eta azkenean botileroak hori ikusten du ez. Eta, bueno, horren ondoriz, pilota ikatea eta oikin ibili geha. Zer moduz ikusi duzu zure burua gaurko partiduan? Beste unetan bainoki ibili naiz, konfiantza gehiagorekin, saketan gustuago, pilotea hande bai, emateko garaien beldurri gabe eta oso pozik bai. Bueno, no han podido ser 4, pero son 3 que con el que teníais suman 4, os metéis de lleno en el campeonato. Sí, bueno, ya hemos abierto la lata, nos está costando mucho, pero bueno, el otro día sumamos 1 y 3, a ver si el próximo día es 4 y seguimos a progresión ascendente. Y bueno, vamos a por todas. Yo la verdad que muy contento, ¿no? de cómo está jugando Ibai. Yo creo que vamos a ir a más, estoy seguro. A ver si le puedo ayudar un poquito más, porque bueno, me está costando estar acertado, determinar tantos. Y bueno, yo creo que si sumamos un poquito más vamos a ser una pareja peligrosa y ojalá nos podamos colar en semis y sacar ahí nuestra mejor versión. Zorionak bioi, eskerrik asko. Vosotros, bai. Zenbaki errepasoa
lehendabiziko partida itxi baino lehen, aurrelariak egindako tanto sorta 30 bien artean. Gehiago irabazleak, Urrizak 17, 13 ezkurrak, galdutakoak 5 iruindarrak, 2 donestebekoak. Atzelarienak, 10 tanto Martirenak, sakez 6, Zubirik 4, sakez 2, eta galdutakoak 2. 278 pilotaka da, 76 Urrizak, ezkurrak 72, Martirenak 76, Zubirik 74. Partidaren iraupena ez da ordu betera iritsi, 57 minutu eta 42 segundo. Amaitu da lehendabizikoa, jarraian bigarren partida. Sailkapeneko liderrak Ander Goikoetxea eta Endika Barrenetxea. Orain arteko 2 partidak irabazi dituzten bakarrak dira. Lehendabizikoa 2 eta huts, bigarrena 2 eta 1. Lehendabizikoan Urriza eta Martirena hartu zituzten mendean, eta bigarrenean Ezkurra bigarrena eta Zubiri. Gaurko jaialdian ikusiko ditugun pilotari gipuzkoar bakarrak. 2 jardunaldi, 7 puntu, gaur helburua 10 edo 11ra iristea izango da, bete-betean final aurrekoetara begira daude biak. Batu naiz, baina bai momentu klabe batzutan, bai igual akats batzukin ditut, eta bueno, beti dago betzeko zerbait. Ez naiz bat ere gustora sentitu, sakean, frontoi motzean jokatzen ditu gehalako aste bukaeran, eta gero pelotak ere etzian ere gustokak, eta sakerako zerikusia handia da hori, ez? Baina bai, kontentu, igual defentsan bai eman detelako eman behar nuen maila. Lasaitasun horrein gaude, semifinaletako aurrea pausu hori emateko gertu ikuste deu. Orduan lasaitasun horrekin, da konfiantzaz ingo jo aurreko partidu. Egia esan 7 puntukin ja 20 izan da maksimoa emateu nahiko bideratuta daukaula. Bikotia ikusi genitunean, ikusi ginen gure bikotia fuertia zala, eta aurreneko 2 garaipena lortuta oso guztu gaude. Badakagu nola baite ja gainean metodologia bat, eta saiatuko geha hori txukun ematen final aurretan konfiantzakin deuteko. Oialume Zarreko pilotarien aurkariak Sagardoaren txapelketan gaur Petritegikoak izango dira. Lehendabiziko jardunaldian 3 puntu eskuratu zituzten Ansa bigarren eta Zaldua lehena menderatuta, baina joan den astean Ezkurra eta Zubiriren aurka 2 eta 5 galdu ziten, eta hori baino okerragoa atzerariak binipein ez zuela sensazio onik izan, eta horrek eragina izan dezakeela gaurkoan. Ikusiko dugu, aurrelaria lekunberrikoa, atzelaria gutzikoa, zer nolako erantzuna ematen duten sailkapeneko lehendabizikoen aurka. Urdin. Zubiri oso ondo ikusi dut. Zubirik nisaiatzen nintzen, berak jotzen zituen pilotei aire hartzen, oso ongi jaisten zidan pilota, eta gero gainera paretara hurbiltzen zuen, ertuan positxoke eukidunetan tanto oso ondo bukatu do. Gaurkoan nire buruarekin eduki dut, gerra hori, eta ez dut jakin hortik ateatzen. Behar baino lehenago tiratzen nio pelotai. Pare bat aliztako eman diot, eta berrituta, sakean kontue, aurreko jardunaldin azpilozek asko asmatuzun, gaur ez nahi ez asmatzen. Hor dauken nik uste dut gabezia. Azkenen Goikoetxea eta Barrenetxea erakusten nahi die oso puntu honean daudela, Barrenetxeai ezinez zaila dela, tanto itea. Dinamika aldatzi zu, ez da? Bere ala tanto hilara izkizu sakez.
eta nik uste asko jokatu beharko dula. Hor dira bazteko. Inakako txapelketan ikote igualekin irazin genien, berriz da berrikatzen den. Nik uste gehiago jokatzen bakiula, eta erakutsi da. Moren nola emango da. Bi partidu, bat irazi, bestea galdu, urrungoa irazi inberta da. Horretara etorri dira Hernaniko Galarreta pilota lekura. Irabaztera 4 puntu ez da dira, 3 ateratzera. Venga, Anderre, bat. 4 pilotariak prest. Sakea urdin. Xabi Azpirotzek egingo dio bat zenbakia duen pilotarekin. Aia! Ba! Laugarren jardunaldiko bigarren partida abian da. Ez ondo sakatu Azpirotzek. Naiztuna! Hormatik gero erti atera du. Azpiroz, jaitsi pilota. Goikoetxea sartu. Atento aire! Zuk! Genuo! Mucho! Goikoetxea gatera. Kemen aldabe sartu. Azpiroz. Bestela! Pasatzen saiatu eta lortu du aurrelaria, baina oso ondo etorri da atzetik aurrera Azpiroz. Barrenetxea. Gurutzatu. Lehen da biziko tantoa, Aldabek lortu du errebotean, bat eta huts eta intentzioak hasiera-hasieratik ikusi ditugu, Barrenetxeak pasatzekoa, eta Azpirotzek aurrean. Joko aurrean. Bai, hor aurren astu nahi Goikoetxea. Eta hemen atzetikan bi pesoka manditzik Barrenetxeak ikustu barrik, baten gaina lortu Aldabe pasatzia. Eta Azpirozek defensa onoa erakutsi dik. Pelota erain zeok eta beste fusi uste da. 15 pilotakadako tantoa izan da. Partida honetako lehen da bizikoa. Goikoetxea bildu paretaren kontra. Azpirozek berriz ere motz-motzean jokatu. Pelota ona Aldaberentzat. Oinetara Barrenetxeari. Berriz aidearen bila lekun berrikoa. Ondo, Ander. Erasoan urdinak, Azpirotz. Aire, haupa aurrea! Ez du, Goikoetxea pasatzeko nahirik. Ez. Hortxe, Azpirozek intentzio guztiekin egidek, pelota guztik. Geratu iten da pixkate. Frontiz jardin eta gurutatzea, Goikoetxea. Geratu iten da pilota pixkate. Oskar Urrutia. Nafarren botileroa. Gipuzkoarrena. Juan Carlos Intxa Ospe. Onde jotze unian aurrea, Goikoetxeak zazpi pilota joditu, Barrenetxeak 5, eta urdinetan berriz, 5 aurrelariak, 9 atzelariak. Etxetik Nafarrek ekarri duten taktikak, ondorio lortu arazten dien. Errebotean Goikoetxeak, Azpirot, Aldabe oso atzean. Ondo jarri. Bai. Azpirot. Zuk! Jaitsi pilota berriro. Goikoetxea. Aire, como sea! Hortxe du aukera Anderrek, agintzen hasteko. Lehen da bizikoa oraintxe egin dute Orialume Zarrekoek. Eta oso ondo Goikoetxea hor, bai botela izterren, eta baina eskerpa eta egin moituz. Nizau, segi. Uste nun bizi ez dela, baino. Helburu garbia ekarri dute. Aldabek eta Azpirotze jokoa aurrera eramatea. Frontizetik gertu, Goikoetxea, Barrenetxea ez da dila jokoan sar, eta momentuz, 3 tantotan lortu dute aurrelariak. Goikoetxeak 11 piloteka da ditu, Barrenetxeak 6. Baina gehore lasai ibili, Zeba, azkenian bote gorri bote pronto, beste... Epa, ezin da probatu. Beste arriskun bota badao, bargatu. Ezin dara probatu eta nik bota indet. Laugarren pilota. Saskitik atera duten. Oain, ikusi behar, Barrenetxeak sakiekin emina handi jeitek, eta berraz matzen. Ba. Hendika. Azpiazkitik. Ondo itxaron dio. Zuk! Azpirozek. Goikoetxea. Xabi. Goikoetxea. Nahi, zuk!
Gainean, hirugarrena jarraian Urnietarrak. Zatxitakoa. Aurrelari gorria eta atzelari urdinaren arteko tikitaka aldabe sartzen saiatu den arte, atzean zuen Azpirozek eta eramango zuela uste du gainera. Baina pentsatu beko alturako jotze bateko zuizeala gehien sartzeutenekin. Partida hasi baino ez da egin, baina zenbakiak harrigarriak dira. Goikoetxeak 16 pilotaka da, Barrenetxeak 7. Eta urdinetan Aldabek 7, Azpirozek 18. Markagailua Bina. Eta lehen aipatu dena, Manuel, sakearekin min handia egin dezakein atzelari bat, eta sakea ateratzeko beldurrez da bilen bestea, berak aitortu duenez. Bai. Ba. Lehen da biziko sakea. Luze egia Barrenetxeak. Bueno. Bigarrena Hernaniarrak. Ez sartzeko modurik izan, Kemen Aldabek bere asma hori baldin batzen ere. Barrenetxea. Eraman egin du Aldabek, oso zaila zen. Goikoetxeak ez du asmatu, Azpiroz pasatzen. Beste aukera bat izango du. Bere tokira joan da Kemen Aldabe, bihurritu egin du gainera, eta tantoa urdinentzat. Irudetari, lehen egindako galdera, Manuel, aitortu duela Azpiroze, bat ere konfiantzari gabi dela sakoan. Bai, gaina hoen dela amaos bat, hiru aste ikusi ginen sake buena inezin da, eta bildurrez zutean, eta falta itezin. Eta bueno, gaur sakaitu ima bintzat ezente sake hona ginditxik, eta, a ber. Eta Aldabek hemen ze azkar, ze hanka erakutsi ditun, Azpiroz. Atera eginda hor maikutu eta gero Goikoetxea sartu. Aldabe, Goikoetxea. Suerte pixka batez. Suerte, venga. Zabalean tantua. Goikoetxeak. Segi. Horta juntek, eskerpata egin hoitzea. Baina, mira, sake hoi. Izugarri ondo, ertentzaio, bai. Oskar Urrutia. Oraindik ere kuadroko pilotaria. Iaz erremontarin partida bat jokatu zuen. Etxarriren ordez. Eta bere biziko partida egin zuen Saldi Astarrak. Endika Barrenetxea. Konzentratuta. Urrengo sakeari etekina ateratzeko prest. Ondo sartu da Aldabe. Goikoetxea jetxi. Azpirotz. Pelota zabalean. Barrenetxea. Bildu. Atento al aire. Jetxi bileta Azpirotzek. Beti gora Barrenetxeak. Bai. Atento al aire. Utzi egin behar izan du Goikoetxeak. Zabaldu! Zain gelitu da endika. Errebotera Aldabek. Nola aterako da? Enda bizi lurra jota, baina begira. Tantoa urdin eta Barrenetxeari azken aldian itzal pixka bat egiten aritzaion. Atzelaria dauka jokatu ezin da dagoen Iban Larrañaga Elenak Aldabe. Hau bai, Xabi. Alaxe da inigo, amentsen da Iban Larrañaga arratsalde Gabon, Iban. Gabon, Elena. Bueno, Ongi kemen, egun batzelari txapelduna. Eta Sagardaren txapelketa kanpotik ikusten ari zara, zer dela eta? Konta iguzu? Bai ez, apiri irun gure alaxekin jaizan, eta oain, 6 aste baja paternia dartzea obligatzen dago, eta hemen oain, etxetik eta gradatatik, remonti ez disfrutatzen. Penaz, ez? Ikiston pena, ez izan duzu bezala, azkeno txapelketan txapeldun gehu ginean, da ilusioa hondi ingozian, berrez erremontari hirugarrengo edizio jokatzia, joku puntxu hondian harrapatzen dinun gainea, baina, bueno, azkenean eta urrungo astetia horra bintzat suplente osartzeko dispuesto, no? Eta, enpresan egin kontatzen. Kanpotik noski jarraitzen ariko zara txapelketa, ez? Astelenero gauetan Goetxean remonti ikusten segitze dut, eta gaur arremogea frontoira, eta asko disfrutatzen dira. Eta zerk eman dizu atentzioa gehien orain arte?
Bueno, ikusi eta urtetik urtea asko aldatzen dela txapelketa, gero eta moderni gehiago egiela sartzen, hori ona remonti antzago, eta ikusi denez, gauzak ondo egiela egiten, eta rolexo guztian urte asko. Bueno, eta sete formatuak ere txapelketa aldatu du pixka bat, orain arte jokatutako partidu guztietatik bi bakarrik erabaki direlako bisatetan. Bai, esetan asunto hau probatzeko, bai, ondo irutzen nahi, ikusi da lehelo partidun urrizak eta errez irazira lehelo zeta, baina gero eskurrak eta jokua pixkat alda bende eta partidu buelta ematea lortu du ez, da hoi, azkenean 30-ko partidu baten horrek buelta ematea oso zaila izan horitzak eta, bueno, set asunto honek emateu, holako pixkat set baten behintzat pixkat relajatzeko aukera. Bukatzeko, badakigu kantxan bikain moldatzen zarela, kantxatik kanpo eta lan berri hauetan zer moduz moldatzen da Iban Larrañaga. Banegan bildurra, hau beste manualik gertzen, nola zaitxi behar den, baina uste baino beto, oso guztua, behar oso txintxu hartzen zago eta oso guztua ditzen. Tira, segi horrelaxe, Ederki eta zorionak, eskerrik asko. Hala, eskerrik asko. Ezin, Barrenetxeak pilota txaparen gainean utzi, 6 eta 4, pena galanta. Iban Larrañagak ezin izan duelako parte hartu, baina esan du datorren astetik aurrera prest izango dela, ez beharren bat izan ezkero, enpresak hortxe izango duela, bera ordezko bisan sartzeko modua. Bai, 6 aste horiek bete izango txik, eta bueno, ez alde behitzat, mina hartu eta gatikan jokatzen beharrik izango. Venga. 6 eta 4. Liderrak estu hartu dituzte orain arte, Aldabek eta Azpirozek. Bai, buruz ditu jokatzen. Zazpigarrena bizia da, pixua da, eta nik uste Barrenetxea ere ongi etorriko zaiola hori, pelota guztia atzera jokatzeko, ezta? Barrenetxeari ondo etorriko zaio, baina beraiek atera dute eta saiatuko dira. Urrengo tantoa behinetin, horiakin egiten, aukera ona zuen hemen Aldabek, baina ez du biparetela. Behar bezala egin eta boskarrena aurkarientzat. Horek kendu iteziok eta... Bega indika, bega. Berdinketa orain arte. Bega hande rondo aiz, hor gainen egon. Gainen egon, ondo. Barrenetxea laugarrena. Eta berarekin jokatuko dute Oialume Zarrekoek. Barrenetxea laugarrena. Jos! Erdira, Aldabe, Goikoetxea, Zabalean, Barrenetxea, Aldabe, tokia badu, txokoan eta hor jarri du. Zazpi eta 5, azkar mugitu da, orain ere lekun berrikoa. Bai, azkar mugitu eta gero gaina suerti izendik angulu harrapatzekoa eta pelotai seko itxatzi dek eskarpaetan. Ander Goikoetxea alegin dudek. Errebezakin, baina ez dik sartu. Hor ikusteik angulu hotzeik eta paeta hartzeik. Azpirozen sakea. Huitzikoa berriro. Hau ere itxatxita joan da atzera, ezin Barrenetxeak, 8 eta 5. Oso txukun egin dituzte lanak orain arte. Aldabek eta Azpirotzek eta lehen da biziko etenaldi laburrera. Gustora joango dira, egiten ari diren abekin. Minitin diokta. Jongi aiai? Bai, baina ikusieko haingo pelota hori ere sartze bakarrik jumez, beti saiatu, arrimatzeken behak arrimatzen nahi ditu, ikusi dana jotzen guztia, arrimatu eta hor bote motxa indik, eta saldu eta geditu. Bai, ez diotu zerrein. Bai, baina, bueno... Sakea gobezu pixka eta ajustatu dara, Bai. Velozidadia ematen nahi ez, ez dio direkzioa ematen. Pixkanaka berartzen guten. Bai. Konfiantza hartu. Ikusteke pelota ondo atatzen zaikela, bizi atatzen zaik, baina... Bai. Jarria nian rebotetik nola pasaioten. Bai, ez. Pelotiko beneko handikan hor dazkau. Bai, ez, baina... Nhau baki. Horrek sakerreston ez dikin gomini. Horregatek sakerreston horrek restatzen duen, ierne, porque hor lauterdi bosten aire hartzen mogu, atagatzen hasitzen gaito. Eta, venga. Baina, venga, Ondo gustu nahi jo. Ike eman ditio pelotai. Hone, bai, hemendik gerki kruzatzea jun. Tak, venga, Zutan gehi, jaten nahi. Gehatu gabe. Venga,
Ernek hemen. Erdipurdiko sensazioak eraman zituzten etxera Aldabek eta batipat Azpirotzek. Lehengo asteleheneko jardunalditik, baina oso ondo sartu dira partidan eta liderren kontra aurrea hartuta dabiltza 8-5. Hau Pander, Animo, Azpirotzen sakearen zain, Goikoetxea aurrean, Barrenetxea laugarren atzean. Urnietarra sartu. Rebotearen zain gelituko da Azpirotz. Ondo reboteatu du. Goikoetxeak nora ordea, Ander. Venga, hor, Bederatzigarrena. Bai, jugada iteko eta kontu zibili barrazeok, errebote autoko pelota hau efeto desberdina emateik. Eta errez aldein dezake goen pasau zaion bezala. Goikoetxeak. Pilotari begira. Bai, hautsita bai. Oskura hautsita. Eta beste bat atera beharko dute Urdinek. Hautsindak, venga. Lau tanto jokatu dituzte, 3 Urdinek egin. Beste baten bila joateko asmoa zuen. Xabik. Bain 8 ja, ez? Bai. Bai, baino... 8. pilota. Ateratuko dute plazara. Venga, buruakin, Animo. Oso pelota bizia. 8. Egia esan ez zaita askori gustatu. Pixua da, eta nire ustu, niri pertsonalki ez zai askori gustatu pilota hau. Atera egin dute ala ere, errebotean pilota zaila Barrenetxearen zat. Erk moldatu da eramateko, berriz ere luze jokatu Lekunberrikoak. Azpirot. Ander. Aikoa behartuta sartu da aurrelari gorria. Eman Barrenetxeak. Urrera, jota du bere burua, minik ezartzearen. Goikoetxea boskarrenak. Txanda orain, alda berentzat erasorako. Errebotean oso eroso, sentitu hori da Barrenetxea. Azpirot. Barrenetxea. No! Antora. Eskuko pelota bakarra. Goikoetxeari gertatu zitzaiona. Orain atzelariari pelota kontrakantxara. Bai, baino Barrenetxea justua ikusten daukan zestuekin, Zuari bizi hartetzeko zestu hortatekan pelotia. Eta dana gaide gaina remontatzen ondo, oso ondo. Venga, Baina aurkariek orain arte oso gutxi utzi diote jokoan sartzen, eta hor dago markagailuaren sekretua. Bai, eta errealoik ez ditu bat egiten nahi, bikote urdina. Aire! Sake zuzena, baina hala ere ez da iritsi, nahi zuen moduan mintzat Goikoetxeak eta 11. sakez. Venga, hemen. Bai, barkatu. Venga. Bai. Venga, oso ederki bideratuta daukate lehen da bizikoa Petritikoek. Ernek hemen horre? Erne guaine? Venga, Sakez bigarrena du. Beste bat? Hau ere hautsi egin alda? Hostia, hautxina. Berriz da. Venga. Eskerrak 8 pilota jarri zituzten nengo astean. 3. Venga. Seirekin justuxan harri biltzen ziren. Bai, aurreneko jardunaldi meitzat illa danak oso gastatuta gelditu dituan, eta... Hautsin da eta 3. Zazpigarrena eta 8. 3 zenbakia. Jokoz kanpo gelditu dira. Venga, hau Pander. 3. Apurtxoa bajuago da, eta nik uste jokuan sartzeko eta pixkatxoa aurrean jokua egiteko pelota politia izan daitekela guretzat. Aurrean jokua egiteko horixe da beraiek nahi dutena. Hortxe duze adibidea, bote egin erazi 6. kuadroan, ezin Barrenetxeak, 12 eta 5, gero eta alde handiagoa. Horre, emanez! Hemenik gero zaila gelditzen du. Venga! Osna tanto egin dituzte Aldabek eta Azpirotzek. Ega, Ander. Ega, bote korrido sartu. Lehen da biziko puntua eskuratzeko Nafarrek.
Azpirotzen sakea, luzegia esan ziteke, baina sartu egin da Goikoetxea, hemen aztertutako horretara ere aire sartu da aurrelari urdina. Azpirotz, ezker horma ikututa zabalera pilota, oso jabea zen, baina iritsi da Barrenetxea. Txokoan orain Aldarek lehen da biziko alegina, bigarrena ere bai, ezin Anderrek. 13 eta 5. Eta albaldin bada errebotea pelotai batez, hor, lauta erdi 5 gurutzatu indarrakin, hankata Anderri. Rongi. Ez nuke gaiarekin tematu nahi, baina Manuel partida aurrera dijoa eta ezoikoak dira oso datuak. Goikoetxeak 36 pilotaka da, Barrenetxeak 27. Zergatik aurkariak horretara atera direlako eta momentuz pentsadutakoa gai izan direlako kantxan gauzatzen. Sake ona Azpirotzek. Zabaltzen ari da, baina sartu egin da. Goiko sarera. Usteko esan dio, baina nik uste hemen Segi, animatu. Nei irudizta gaina pelota horrek aldein diola, atzela ja guzteko esan diolako. Ja duda hori jarrizeko, baina garbi huan aide sartzekoa. Hauxe, bila. Ez. Laua, lehengo pelota. Venga, hau bander, Venga. Pilota honekin ekin diote partidari. Ez dakit, lehengo bigarren ebiliden hau, lauzen bakia. 6 tanto jokatu dituzte. Horrengoa 7 garrena izango da. Laugarrengo pelota, ia gehien gustatu zaigun pelota izan du da. Badakite barruan 6ko boloa duela, baina hala ere irutu zait bizinetako bat dala. Eta hoi sakeantzako oso garrantzitsu izango da, eta nik sakeak minuteko erabili nahiko nuke. Lehen da bizikoan, helburua lortu du, sakearekin min egitea, Santoarekin tanto egitea. Lehen egin ditxike pare bate sake oso onak, baina Paeta Bastarren aldabek zestua gari eta bueltatu. Barrenetxearen bigarren sakea, ondo sartu dak hemen. Arro pilota Goikoetxeari eta ez da Matiz Gesteko garaian 14 eta 7 tanto bakarra behar dute lehendabiziko puntuaz jabetzeko. Venga, saque bat doain. Ondo lagundu dio Kemenek. Pelota ederki loratutakoa Itxaron egin behar izan dio Goikoetxeak. Eta ez dio golpeak ara izbota. Bai, bere lekutik eta zidik horatzeaga. Eta ez di ondo neurtu. Azpirotz. Horman sartutako pilota. Aldabe. Goikoetxeak alizan duen moduan eraman. Alturak. Barrenetxea. Aldabe. Jaitsi pilota. Bilaroa aire ziristen ezpada utzi. Azpirotz, bera pelota guztiak. Ederki, Xavier, 15 eta 7. Liderrak oso urruki gelditu dira lehendabiziko set honetan eta etxetik ekarritakoa, Manuel, bai ederki egin dutela kantxan. Bai, garbidek ze ekarri den etxetikan, o hemen bestorion itzin dena, hau egin behar du, eta doktore hartentzatek, ez teka laiziten, pentsatuko egiten askotan iziten zaila, erremonte. Lehenko partidun, baina konfiantzat aldetik. Hau da gure, Eta huts, eta alba diau, bakik. Lagunak eta dizkideak dira Aldabeta, Azpirotz, Manuel, eta seguru bestu eriotara etorri baino lehen, honi buruz asko itzen da, egongo direla. Afal aurretik, afal ondoren. Bai, eta biegen batea igual etorriko dituan da, seguru na, Asmoak gauzatzea ez da beti erraza izaten, baina gaur orain arte behintzat lortu dute, eta puntu bat gutxienez eramango dute etxera, ea zer dioten botilerek. Bat matei gute eta frustratu itxegea, ja. Bai, geho azkareko momentun arrimatzea tokatzen zainek behai. Hori beti hanketa jutek, eta azkeneko momentu hobetan peatzea, eta obligatu iteo.
hori pasatzek. Ander, atzaka asentatu hankak. Ezeak, ta hanka zabaldu, eta eta aurreako golpia, ezeak gelditu bakareka aurreako golpia eman. Bota zazpiterdia. Bai, baina gaina atzaka ator, da atzaka da orduan plakite jok, bezuakin bakarrekan. Hor gerriakin daut zazpiterdia bota, porque honek aurre etortza guztietan ikustek ez dala juten pelota zula gotzea. Da hanketa, da geho peatzen, zaila. Baina, bueno, hori. Materiale bastante gastatu da, bai, ez da asko gehatzen, baina gehatzen egin. Azkeneko saketan asmatuzu. Bai, baina alare atzea. Guain aprobetxatu erdiola, Gotxa, ez du minik egiten nahi, eta guain aprobetxatu erdiola. Venga. Saken, Guain arte, ez da? Bai. Venga, mutile? Saken, aiaiz, perfecto. Hemen. Saken, beste lan egin etortu zagatzea, eta... Venga, aire bilatzen oso gai aiz. I bosten. Porque barrenek ematen bazio behitik sakean. X6-en ezin diok eskatu. Bosten. Bat, 6 zainok eta... Eman ite baziok, pastu itek. Venga, segi hortan, Bai. Baina, egin die pilotariei, kantxara itzuliko dira, baina bidean, botileretako bat harrapatuko du. Elena Azpeitiak, lehendabiziko setaren ondoren, bestea baino gustorago dagoena alegia. Hemen dut Oskar Urrutia, Inigo. Oskar, harrituta zure pilotariek jokatu duten lehen set bikainarekin? Oso ongi da biak, Xabi pelote ongi, gero aldabe kemen pilota biatzen oso ongi, pareta jotzen du beti, eta konten, aberrola zeitzen duten. Zer diote? Joder, pues oso ongi dela, gero ez dute ez asmatzen sakatzen endikak, eta gero atakatzen hasitzen diren kemen eta oso ongi dira, biak, a ber. Etxetik oso ondo prestatuta ekarri dute partidua, Barrenetxe oso gutxi sartu delako jokoan, eta saiatu direlako jokoa aurreko kuadratara eramaten. Esaten nion kemen ere aire bia juteko, porque oso ongi da, eta gero Xabik askoten juten da, zazpiterri zortzitik buena jotzea, eta esaten nion, buena ez, emateko, porque bera baito garrotea eta ematen direnen, goikotxearen mina soiten dio. Eta zer gertatuko da bigarrenean? A ber irabazten dugun, hori nahi ginuke. Ega, eskarrik asko, Oskar. Zuei. Lehen dabizikoa irabazi dute Tritegoikoek, eta bigarrena irabaziko balute, harrapatu egingo lituzkete liderrak sailkapenean. Ematen du, bikote bat ondo hasi dela, bestea ez, eta gaur 2 eta 8 irabazizkero bat eginda gelituko lirateke 3. jardunaldiaren ondoren. Hasi da bigarrena, Barrenetxearen sakearekin, oso ondo erantzun dio Kemen Aldabe, pelota urruti jarriz. Errebotea bikaina Barrenetxeak. Endika. Barruan izango da, oso ondo Azpiroz, bere buruan nola botat duen lurrera, ies egindakoa Barrenetxeari, lehen dabizikoa Kemen eta Xabirentzat. Endika, itxo oin pelota. Kontu rebotea, Rebote hoi. Ja, hostia, baina hoi. Zort, biali. Venga, Nada, kite rebotera ezin dutela pelota bota. Irua, Xabi? Hor ikusiek, rebota luzie joik bat Aldabek, eta errebotea jarridik. Argi bi ondalago Azpiroz, aurreatu eta aide. Barrenetxea aurrean izan da, iaia debekatuta dagoela errebotera botatzea. Animo, Saki hartu berdeu. Min egiten baitu handi bueltan. Bat eta huts. Bigarren jokoko lehen dabiziko tanto ere urdinentzat, Nafarrentzat. Azpirozen sakea, Goikoetxea. Mucho, Ander, mucho. Antora. Aldaberen pilotaka da, bana. Vale. Oso ondo Ander, Golpiet iraz. Sakarreztu eta hor. Hau bai. 8 eta erdia. Hau xebea, Ez dute pilota aldatu. Oialume zarrekoek. Endika Barrenetxea sakean. Tanto bakarra egin du zuzenean, orain arte. Aire! Ez, venga! Barrenetxea. Dale! Haitxe pilota Azpirozek. Gaizki hor. Goikoetxeak
Gainean nahi zuen bihurritu, baina azpira joan zaio. Pizkat gelditu intzaiok, baina beak pelota horietan beti altxatzea junberdik, Gaina ikustek aldabe zabalen daukala. Ander! Eta altxatzea. Beste zerbaiten bila jo dute, Ander Murugamendiak ezen gana. Hola zitxatorren, lasai. Hola, etorri pelota, oker, lasai. Venga. Venga, Berri eskatu diote epaileari. Hirugarrena ere hautsi eginda, Manuel, 3 aditu, hautsitakoak. Venga, ba. Eta beste Mateongoek gustatzen zailena, eta ja burrizten ahituko jege, pelotak. Bai, endikari entzun dugu esaten, gastatzen ari direla pilotak, eta hau teorian Nafarren mesederako da. Gero eta brillo gehiago, handiagoa egiten du jotzalea. Gero, seigarrena ere, azkenean partidua esan dugu aurrean dagoela, ezta? Eta nik uste dut, aurrean airez gehiago sartzeko, pelota ere motelagoa denez, sartu daitekela aldabe gehiago. Helburu horrekin atera dute, errebote ona, azpirotzena, onden astelena, baina asko zabeto jokatzen ari da gaur Ruitzikoa. Abiatu da Goikoetxea, iritsi da, errebotearen eramateko prest, Azpirotz. Eraman hau ere. Bai. Barrenetxea, aldabe lagundu nahiko dio, ez, iritsi da, bere tokira, Azpirotz. Endika. Errebotean, Azpirotz, Goikoetxea, aldabe. Aiduen egiteko Kemenek. Agarki gurtetua. Oso pelota zaila Barrenetxeak. Gelditu egintzaio baina, eraman duala ere eta gaizto jarri. Haze tantoa. Bai. Egiten ari den. Azpirotz. Goikoetxea, ez du bihurritu. Kemen, errebotea izango da. Endika. Saio luzea eta gogorra egin behar izan du Hernaniarrak. Errebotean zaila pletoa da, baina oso deskoordinatuta iritsi da eta ezin jaso 3-1. Bai, ez da berdina izaten hemen errebotatzen zaiotia. Eta bea etorri da bezala, hor aurreko kuadrotan zoan. Eta bea hor aurretikan korrikan etorri gatzea hemen ikustek, eta ez tek berdina zaion o korrikan etorri eta postura jarri. Haze tantoa jokatu duen, horrein ere Azpirozek. Azpirozek. Izugarrizko pelotak eman dizik. Gaur emateik ezin dula pelota galdu. Erasoan ere asmatzen ari da, neurriekin pilota oinetara jokatu araziz, Goikoetxeari, Barrenetxea kanpoan utziz. Eta bigarren setonen hasierak, lehen da bizikoaren antza izan du. Juan Carlos Intxauspek, kezkatuta, ezkerraldean duzuena. Askatu arte, venga. Aurrelari bikaina izan dakoa. Eskerik bota. Claro, eiko amarkadan. Epaileak. Ernek hemen! Itxaroteko esan dio. Zeabiri, baina baimena eman, eta badoa, atzelari Nafarra. Sakea dago ere. 4-1. Ez du zertan antzik gaurko Azpirotzek lehenko Azpirotekoarekin. Ez, eta behorrak esan duen bezala pelota haure moteltxogua, igual aurre jokatzeko ze hoi. Behaire denbora geixo igual emango zeok postura jartzeko, eta oso ongi etorri lezakoek bere jokurako. Hirugarren tantoa sakez, laugarrenaren bila. Sartu Goikoetxea. Sarrazen aldaren zat, Azpirozek ez du ezer esan, sartu egindak hemen, 2 eta 4. Nijo manitza. Hartu nasa, venga, segi. Jos! Venga! Eta berriri baldago, boskarrena uste dut. Bakarra egituko dela. Segi hortan, erke izate egin. Lau, berriz lau. Venga. Gehien erabili duten pilota horixe da, horrentxe berriro atera dutena. Laugarrena. Bederatzi tanto jokatu dituzte. Bai, sakeak enazmatzen, bat sakatu dituzten sakea, eta amabikoa baino. Barrenetxea, laugarrena.
Behera egin du pilotak. Ondo erantzun dio Aldabek. Goikoetxea. Hendika hor da. Beti gora atera. Sartzeko asmoa zuen, baina ezin izan dugu. Azpirotzek ez aurretik ez ondoren. Beti gora jodik eta pasau, Zera. Audizio badek. Dios! Markatu, kemen. Ez diote zer, aurreko. Berdintzeko aukera. Goikoetxeak eta Barrenetxeak. Ondo sartu da hemen. Berriz ere Lekunberrikoa errebotea. Barrenetxea. Azpirotz. Etxi pilota. Goikoetxea. Sartzeko esan dio, hori egin du, baina oso postura behartuan. Launa. Bai, aire eskatu zeok, baina ezin duan aljau. Eta, bueno, golpi tira geho. Venga, Ander, remontatu sola, baina aurrea golpia pilotarekin, baina Luza sortzia. Erraza askoz gehiago egitea. Venga, Luza. 200 pilotaka da. Lenda biziko Seta, Aldabek eta Azpirotzek irabazi dute bigarrenean. Launa ditugu. Saki luze egia. Txapa gainean moztuta, urdinen boskarrena. Orruan gaina. Gurea, Xabi! Harrapatu bai, baina ez dituzte gainditu. Gipuzkoarrek Nafarrak. Eta bantxe, haidek, rebote luzek jotzen batzuk Aldabe, Zertan, zuena? Sei. A ver, pasatzen. Bai, zindi jau. Iaia pasazuen erreboteak Barrenetxea, baina Venga, izan du. Urrengoan Venga, nortea. Aldabek ez du barkatu. Venga, Kemen, Eta venga, berriro aupa. aurretik tira. Aupa, venga. Tanto batez. 6 ya. Vale. Venga, Erneo. Azpirotz. Zaki ere. Ez da iritsiko. 6 eta 4. Bai, Ander alegin dudek, baina hemen atzen oso geiztu etorriko Zaki hori. Manden astean, txokotik, zabaletik, txokotik, nondik sakatuko da galdezka, gaur ez du galderarik egin. Oso zuzen ari da sakatzen, oso ondo, hor, ari den tokitik, barrutik, eta ez du aldatu beharrik ikusten. Azpiroz. Honetan ez du asmatu, ondo sartu da Ander, errebotean Azpiroz. Gelditu egin zaio. Hor, Ander, hor. Iritsi da, ala ere frontizera. Joder! Aire ez nahi zuen, baina ezin. Joder! Hortik ez du minik egiten. Venga. 5 eta 6. Oka, retorriko zion pilota ez sartzeko edo. Bai. Pizka kargatu intzaio gaideago eta erreboten moztu indik. Pilota horrek. Beti jota guauan, bizi. Eta errebotien moztu indik. Barrenetxea laugarrena. Azpirozik, ateratako sakea. Ikutu ere ezko egin. Azpirozek, txaloak, Hernan Miarraren zat. Bai, txalotzeko moduko izendek, Bigarren joko honetako, 3. berdinketa. Barrenetxea. Aire! Sartu da Aldabe. Goikoetxea. Naizuna! Azpirotz. Handika. Ondo baztertutako pilota hori, gora joango da, bai. Hor, Hendika, hor!
Aurretik dira gorriak, 7-6. Nahiko indigor, seston sartzi ere, Azpirozek. Venga, tanto bien perdió. Mucho saque, pare. Pelota sua. Venga, Ander, venga, remontatuta zazpia, Bi sake on jarraian atera ditu Endikak, hirugarrenaren bila. Hore bai. Ez du abiatzerik izan Goikoetxeak. Endika! Ba! Bere buruari izan dio Endika. Ez duelako pelotaka da... Atento aire! Nahi bezain gozojo. Pasatzera joan da orain Azpiroz. Kanpora. Endika, tío! Azpina. Venga. Bai. Eta errore handile, ondek hemen Azpirozek beti jotako peloti hauan, eta Endikak goiko posturati sartzen. Eta generalen aurkaria jotzen posturatik jotzia askoza errezago izitek erremonte. 6. pilota atera dute, eta Endikari puskatu dutu den pilota entzun diogu. Markatu, Ander. Eskatu, idurripe. 8. Eten txiki bat egingo dute. Eta ikusiko dugu, aurretik, nor joango den botileroen gana. Azpirozen sakea. Ondo. Baztertu eginda gero Goikoetxearen pilotaka da, 8 eta 7. Bigarren aldiz, aurretik dira markagailuan, oso orekatua, lehen da bizikoa ez bezala. Bigarrena, ea Juan Carlos Intxauspek eta Oskar Urrutiak zer dioten. Venga, motilla. Venga, espera, jata paita. Venga, segi batean, Saque ahí. Venga, que meneo horre. Venga, segi. Eta probatzen badiu beste pilota bat igual? Ze, berrie o... Probatu inberdio, Berrie bakarrik bosta. Probatu inberdio. Ni probatu ingo nuke, Zenatik ez? Bai, eso. Porque honek gero velozia gehiago ematen eta mina egiten di. Venga, probatu inberdio gero. Berria seguak izia. Sake pare batuan sartzo bale maizkak. Venga, iondo ez oan. Hor remontatuz da, horrea oso. Horra izea mine egin. Atento, beti remontatxakun. Da ez atxak. Eta, venga, indika, oain, ide gain. Venga, sake pare bat. Oain, 15 ez dutu hortzak, Venga. Konfiantzak. Honek, dan emate, sake pare bat, eta arrimatxakun, eusimos pelotazua, venga. Vale. Ander? Berriz ere kantxan dira, lau pilotariak, Endika Barrenetxeak aterako du. Lauarekin, ari dira jokatzen, beraz, ez da hautsi lehen. Hala ere, tanto kopuruari dagokionez, pelotarrekin 8 tanto egin dituzte gorriek, eta 7 urdinak ez dago. Iaia alderik. Gustokoa du ordea sakatzeko Barrenetxeak. Sake pare bat ditu. Hortzezeok, bai, konfiantza pixkat hartzeko, bai. Endika Barrenetxea sakean. Jo, opa. Eraman Azpirozek jauzi eginda. Goikoetxea. Aire! Errez ere bai, Ander. Baina ez batean da, ez bestean ez ditu pasa. Eta orain aldare hasi da nagusitu nahian. Goikoetxea. Barrenetxea aretaren kontra. Azpirotz. Baila zen oso. Bildu pilota. Huitzikoak. Buska! Barrenetxea oso aurreratuta. Botea egingo dio Azpirotzi. Eta ezin. Ederatzi eta 7. Askoz gehiago ezin zuen egin. Mucho sabe, venga. Ezin diote zerrego Ez, eta tantotan... Venga, tanto bien perdió, venga. Bikote urdinak egiteena Barrenetxeak egin dik, Abai, neu joko izudet, Bai, horretik paisa Hor bera eta bote inazi. Eta gatzeak jarritxik. Tanto honetan, Venga, Ander, seguru, aldiz, Barrenetxea pelotaka da kopuruan aurrelariaren aurretik jarri da. 59 daramatza orain, Goikoetxeak 57, orain arte, beti gehiago jota ibili da Urnietarra. Pasa, 8.
Batu esanguratua da hori. Ba. Barrenetxearen sakea. Hau ere garagarria. Muga-mugan dabil. Eta bakarren bat behar bada. Labur gildituko zaila. Goikoetxea. Ba, lasai! Azpitik Azpirotzek. Aire, estela! Sartu egin dut hemen. Baita Airez Barrenetxea beda ere. Atera da. Venga, ba! Horentxe dabil, Barrenetxea bere jokoa egiten, berak egin du. Baina, Bilparet horrekin ez du asmatu. Ez du aprobetxatu Azpirotzek eta... Hau, benetan zaila zen. Tanto gogorra... Eraman Azpirotzek. Ez zuen erabaki zuzena ematen, baina lortu du pelota frontixean jartzea. Erreleboa eman dio Kemenek, nekatuta behar zuela ikusita zelariak. Eraman Azpirotzek, azte defensa lana. Alain bai handika, orain bai. Bai. Bote egin erazi eta... Ezin, Kemen aldabe botela izterre eraman, azetantoa Manuel. Bai, ikusi dik, baimen azkenen zein gozun Barrenetxeak. Eta alegin du dekaldabe, baina tanto ontan izugarri nekauta jota ikusi dio Barrenetxea, ikara ribilire indek eta tantuak kostata, baina azkenen gorri. Garrak eman duke, venga, Orain... Pixua da Ander. Barrenetxea nagusitzen ikusi dugu. Berrie? Hori da, orain arteko partidu guztietan ikusi duguna. Bera atzean, erritmoan markatzen. Bosta bruzke bautxita da mehinde. Ez osoizeok. Jo, eta aurkariak dantzan. Bosta eta seia. Orain arte ez diote hori egiten utzi, baina badirudi. Baina bat ezte berria? Partida... nahi tokira eramaten ari dela. Oialunbe zarreko atzelaria. 10 eta 7. Eztek berria, bega. Ba. Barrenetxea. Yes, indio. Alda beri Zabalera. Garaia. Bate, botatzeko. 11 eta 7. Sake zaila sartu txik, baina oaingon errezena galdudik, aldabek. Baita, Venga, Ba. Barrenetxearen sakea. Hormatik atera. Atento al aire. Azpirotz. Venga, aire. Toki txarrera joango zaio Xabiri, baina gaur dena ematen ari da. Errebotea, Biurri aterako zaio pilota hori ezin. 12 eta 7. Puta madre. Kakua iteke, Bai, bat, sextuare da kakua. Bai, eutxi itxeu, bai. Bai, pizkatu. Oain dikan ez diot biria ondoen. Bildurra, uste bai, bera botatzeko hori, ide ritmo jotzek eta sextone kaku gehiozek, abelezte baino. Orduan, beste egizagatetan. Utsi, ez ondo zeok, indarazko jotzek. Venga, Ander, Juan Carlos Intxauspe. Ea sakarreztan, hemen? Gorrien botileroa. Asaiego. Bigarren joko honetan ikusten ari denarekin. Utsi inbergeio, baina uste baino bera igual da. Tankera harrapatu arte, bestela. Bai. Ba. Barrenetxearen sakea. 13 eta 7. Endika. Venga, Ander, bukatu, Venga, atzea. Lau. Atzelari bakoitzak orain arte. Eta gaurko jaialdian ez dugu sakez faltarik ikusi. Ez lehen, ez eta orain. Venga. Galtzak zulatuta. Lurrera duren burua zenbatetan bota behar izaten duten erremontistek. Ba. Aldabek, saskia jarri eta eramandu pilota. Ez da Goikoetxea iritsi, 8. Bai, suertez, nola baita horre eskerpaetan jarri diziztu eta... Xabi, beno bain sakea, Boteik ez dikin. Venga.
Barrointzik eta la hostia. Xabi, venga, guain. Kemen, Erne, bigarrena, Venga, tanto eta bierde. Ze pelota da? Bosta motela, puta. Kaka, venga. Igateak, Señor, Erne Kemen. Pilota berria. Bosta. Kaskarra, Venga, remontatu, venga, pelota. Bosgarrena, posturangatik eta ez zait asko gustatu. Baina, bueno, ez badago besterik eta pixkoa sakean min emateko baldin bada, atera dezakegu. Zaila ba utzi, Horixe egin du. Erne Kemen, Atera eta min egin sakearekin, tantoa bihurtu baitu jotako pilotaka da. Ez dute amore eman nahi, Nafarrek. 4 puntu bildu nahi dituzte. Ara. Suertez, tanto izan da, iaia kanpoan ikusi dugu guztiok pilota. Baina barrura egin eta suerte handiarekin, 10. Venga, aztu, segi lanian. Tanto jarraian egin dituzte Aldabek eta Azpirotzek, 10 eta 13. Aire! Era egin du pilotak. Ondo. Atzean zain Atento! Azpiroz. Bestela! Ondo jarritakoa, intentzioz. Tokirik ez zuen endikak behar bezala pilota, baina eraman du eta suertez sarean sartuko zaio. Nahiko egin du eramatearekin. Bai, zeko bastartu zaiok. Eta nola baite hor betikan posturia betiko dago eta boteta, zarea. Mira. Batez beste. Hoxe, bata beste datikan. Hauzia egin da. Venga, Andero hain, Venga, bukatu saketik, bere gorputza saskitik berezi ezin da. Frontizen jarri eta gero eskapada handia hartu du pilota horrek lurrean eta sarean itxatxita gelditu da. Azkenaren bila Endika Barrenetxea. Bigarren seteko azkenaren bila jakina. Ondo sartu da hemen. Hau ere Zabalera bideratutako pilota izan da, Goikoetxea. Azpirotz. Sartzeko eta sartu da. Baita Aldabe ere. Azpirotz prestegoen eta pelotaka ona jodu. Jaitsi Aldabe. Goikoetxea iritsiko alda, bai. Barrenetxea. Hemen. Enmatera Endika. Eramuan pelota zaila askoa Azpirotzek. Goikoetxea, intentzio zikutu. Eramuan hau ere Xabik. Erreginda bukatuko du. Aterako da. Ezker horma ikutu eta gero. Barrenetxea. 25. pilotaka da tanto honetan. Azpirotz ezin. 15 eta 7 irabazi dute. Triste goikoek lehen berizikoa, 15 eta 10 oialume zarrekoek bigarrena. Zer nahi gertaliteke hirugarrenean, baina jendearen guzteko partida ikusten ari gara. Bai, beharra partidua, aurreneko zoten bigote urdinak era bat asmatuik. Bigarrengon nik iruditzeztak Barrenetxeak bere jokua ekarri dula partidua. Eta bea izendala aintari. Eta azkenen bakoitzak guain puntu gana zeukite. Eta beste bi zezakuta eroitzeian. Ez diat pasten Goiko. Nasestuka 84 pilotaka da joditu Azpirotzek. Aldabek 49. Ay, los pistones, ya. Azelari urdinari. Juan Carlos Intxauspe eta Oskar Urrutia. Azken setari begira. Aholkoak emateko pronto izango dira. Aztorna xabasai, Sake pare, hostia, ez diatiken. Venga. Guain dio sakea, venga. Iegarri aldek. Dio sakea.
Azkeneko pilotate behar dio. Venga. Arto nasa, Unga izate, venga, unga izate. Segi. Ze? Pelotek erabili batzalda. Gurea baino indi hau bidizake, azkeneko erabili hauna. Horateko dio, Bai, hori gaina unge esagatuik. Venga, ahí, azkenekoa, Segi hortan, isagatu gain, eta ni gero garrotu. Dios! Eta gero ongi ahi zor gelditu zazpin. Ez dago ditut, quieto hortxe. Quieto hortxe, venga. Venga, ahí. Ahí, gelditu txugo. Lasai. Pilotak elortu dut, eta behiek eroso gozare. Venga. Azkenean pelota dokin. Sakia behiek hartu gaute, aber tantua landuta ateatze deun eta guk ertze deun sakia, Ander? Oin bostea, Ez da pelotik eratzen. Baina atento egon eta baki remonta dut da sortzia jo. Erandik atzai horre, saki. Balien deia entzun dute pilotariek, Juan Carlos Intxauspek zerote dio, Elena? Juan Carlos Intxauspe, lasaiago orain? Ez dakit oin nekatuta, no, indikan? Nekatuta. Jokatzen nahiko baniz bezala. Baina nekatuta bai, baina lasaiago, aurreneko zeta amaitu dene baino? Bai, noski, ja, hau irabazita lasaio, baina eske oso elma do beste atzeko hori, Pelota danak emateitu eta nekatuaz ite gaitu danok. Bai, kanpon gaudenak eta bai beharrun daudenak. Hala ere, bueno, indika jokoan sartzearekin batera aldatu da partiduaz. Ja, sakia pare bat ateitu, dea konfiantza pixkat hartu, sesto berriak nahi da eta gehiagin gantzatzen zailo gaindikan, eta gero pelota behar ez da beste batzutan izan duan bezin fuerte eta ez da etortzen. Pixkat gelditzen zailo horrekin pixkat engantzatu eta ezin du arrimatu, baina oain ja pixkat konfiantzak jokin, bukatzea dugu ondo. Eta hirugarrengoari begira zer diote? Edo Bostan- zer hitz egin duzue? Bostantoa behar sakatzeuela esan du, baina, bueno, saki hartu eta seguru jokatzeko. Ia ba, zer gertatzen da, Juan Carlos, eskerrik asko. Bai, zuei. Nekatuta Juan Carlos Intxauspe, atzeko pelma horret danak eramaten ditula Azpirozengatik. Bai, gaur euna zeukik, Xabik, Azpirozek. Hiru pilotaka da jo dituzte. Okerezpanago, lehen da biziko partidan 278 izan dira beraz, dezente gogorragoa gertatzen ari da. Pelotazo guztik, tanto guztik, dana, Venga, serio. Eta bain, erreal oiteko bajen gutxi zegoen, Oida. Piloten erdiak, hortxe ikusten ari gare. Uzkauta. Zortzitik lau. Eta nik uste lehenko aztean hartutako erabaki hori zuzen izan dela, alegia 6 pilota jarri garen zortzi. Gaina pelota nahiko ez zeok eta, bueno, ez tek, sesto guztia pelotaz beteta eta atzia, baina, bueno. Bata! Zuen azkeneko? Venga, Gitarako partida. Seta. Xabi Azpirotzen sakearekin hasi da. Goikoetxea. Aldabe. Mucho. Etxi Goikoetxeak. Barrenetxea. Aldabe. Ez da aprobetxatu. Goikoetxea, Aldabe. Errebotera pilota. Ondo Barrenetxea. Iritsiko alda? Ez. Aldabe ez da konturatu, pelota hori urruti zegoela Azpirozen gantik. Ez, kaskarra, pelota. Botire kaskarra indik, baina nik iritzak hemen errebesa sartu nen Barretxak errebotatzeko. Hor eskerpaetia jo gula, oso ze gaizki erzendi bitza pelota horrek hor aurrea. Hemen ikusiko du erreboteatzen errebesakin. Neku gutxi zegoen hor. Txoi, nebarren, Bai. Hemen guztiatzok. Sakea berreskuratu du. Eta belaunarekin ari da izerdia lehortzen. Listo. Ez. Sakatukoek. Venga. Guztoko pilotarekin. Venga. Lauarrenarekin. Segitzen dute iaia partida hasieratik.
Goikoetxeak eta Barrenetxeak. Bat eta utz Gorri, sakea Endikak. Ondo eraman du Aldabek, Goikoetxea. Aurrera egin du Azpirozek eta bai asmatu. Aldabe. Gehiago jetxi, txapa jodu pilotak. Nola ba! Alako osaki altxaudik, eta oain hankak ez ditxik ondo jarri. Baina nola ba! Eta bera. Segi, venga! Baina baliente sartu dezakea. Barrenetxe erne zegoen. Venga, tanto invertio! Iritsiko zen edo ez. Baina ezker horren maikututa, nipareta egita ez da idea txarra izan. Oso luze, pasa izango da Barrenetxearen lehen da biziko sakea. 2 punto daude jokoan. Gustanto egiten dituenak 2 puntu gehiago eskuratuko ditu. Barrenetxearen bigarren sakea. Asko zera indar gutxiagorekin, behera egin du pilotak, baztertu egin zaio Azpirotzi, baina eraman. Endika. Lasai. Aldabe. Ondo Endika. Azpirotz. Goikoetxea sartu. Lasai. Bildu Azpirotzek. Eskatu berriro Endikak. Erdira atera zaio. Bestela! Sartu Goikoetxea. Aldabe, hortxe du Anderrek. Zerre gehiago egiteko aukera. Bipareta luzea Aldabe. Ester horna ikutzera joan da. Ondo atera zaio. Bat eta bi borrokatutako tantoa. 16 pilotaka da eta garai honetan asko dira erritmo horretan. Bai, ikzudarezko ritmo nahi ditu jokatzen. Eta eskerrak, boste bakarri dan. Pelota zaila askoak eraman ditu orain ere Azpirotzek. Venga, eta saki hartu horrek dugu, ahalbidetu du, gero bere aurrelariak tantoa jokaldi honetan bukatzea. Venga, eta eman altura pelotai, Venga, Xavi. Berdina, guria. Venga, Berdintzeko aukera Nafarrek. Azpirotzen sakeak ezker pareta ikutu eta suertez bigarrena du partida honetan. Bigarrena. Tanto, Bina. Hemen. Venga, guain, Emanol, beldurri gabe, Markatu, ja zinari. Atzetik hasi dira, 2 eta huts. Baina harrapatu dituzte aurkariak eta aurretik jarri nahi dute orain Aldabek eta Azpirotzek. Goikoetxea sartu da. Aldabek ezin lagundu Azpirotzi. Barrenetxea. Aldabek ondo. Pasatzera Endika. Hemen defensa lanean. Atento al aire. Azpirotz, zabalera doa pilota hori, Endika. Eke handia pilatzen ari dira pilotariak. Eskatu Barrenetxeak. Tokia badu. Azkar etorri zaio pilota baina eramateko gai izan da Azpirotz. Barrenetxea. Aurkariak mendean hartu nahian. Enmatera joan da. Arrapatu egin du. Aukerakoa gelditu zaio. Aldaberi. Ez du nahi zuen pilotaka da jo, baina nahikoa izan da. Oso behartuta iritsi baita Endika Zabaletik erdi aldera. Bai, eta aukerik, golki tiratzeko pelota horrire. Baina nahiko indik aurreko pelotaia jasotzia. Etzaie gaizki etorriko atxeden alditxo hau pilotariei. Arnasari buelta emateko berotu handi hartu baitute. Azkeneko tanto honetan ere. Bai. Alper Berrik. Hor jo naiz pixkatarri matzea eta zea, baina ja ikusiek behin bostea oseira jutea ema zaplastekoa ja, sortzia jata dan, porque hau ikustek, eamatek, gero suerte solo que sea, baina tanto be alde eroitzek, porque azkenen aspertu azitea eta. Baina remonta guta sortzi aldea, jo. A ber, rebote bat, Ide aurrea etortzea izenen da, junaiz bitan oain, zea pixkata berra arrimatzen joken, baina beste honek ematek eta gero ikusten bere alde. Igual tantua jartzek,
eman zapla, sortzio behatzia eman hor, kazuelon da a bailar. Venga, hor sartu erbalima. Venga. Zezela partidua jungo eta, Bai. Venga, Animo. Venga. Bai. Vale, kemen. Erne horre? Oskar Urrutia. Bete-beteko partida ikusten ari gara. Lehendabizikoa oso urdin izan da, bigarren seta oso gorri. Venga, Venga, apanika. Parekatuak. Hirugarren honetan. 3 tanto jarraian egin dituzte nafarrek. Beste 2 behar dituzte partida irabazteko. Azpiroz. Ondo bideratutako sakea. Ezin, Barrenetxeak. 4 eta 2. Hori de, Xabi. Hori de. Bagik beste bat, venga. Venga, beste bat. 8 tanto egin ditu. Sakez. 3 aukera izango dituzte. Ekun berriko aurrelariak eta iutzeko atzelariak. Txapelketako 2. garaipena lortzeko. Azpirozek, atera du azken sakea, Goikoetxea, gora, 3 eta 4 errazena galdu du Azpirozek. Beharki torrezeko Goiko postura tiratzeko. Bainez! Venga, Xabi, igualdi, Xabi. Venga. Hendik Asaskira, pelota berrienarekin. Bigarrenarekin, tanto bakarra jokatu dute horrekin. 10 pilotaka da baino. Eta bersakikin asmatzeon. Erabilie? 2 zenbakia. 2, Barrenetxea partida berdintu nahiko du. Saketik zuzenen ez bada ere. Sakearekin abantailatxo hartuta. Atera da hormatik, Aldabek ederki erantzun dio eta hortxe du erasoan hasteko aukera aurrelari nafarrak. Errebotean jarri du. Barrenetxeak eraman. Osta iritsi da, Goikoetxea sartuko da jokean, botea egin arazi nahi ziren, baina ondo iritsi da atzetik. Azpirotz! Hortxe duk hemenek. Goikoetxeak ederki sartu du Saskia pelotak ezker horma jo aurretik, aukera orain Barrenetxeak. Ies egin dio, baina barruan eta tanto. Suerte orain eustek izan dute alde. Lehengo astelenean tanto bakar batez erabaki zen partidetako bat eta gauza bera gertatuko da. Tanto batek 2 punto baliozki, Manuel. Bai. Eta tanto ontan bikote urdina jardute gaintzen. Baina gero pizkat aldein dionen. Ben eskubira aldeintzeo eta baino barrun. Aldabek pare bat aukera izan ditu. Baina ezin izan du bukatu. Azkenekoan zer gertatzen den epailearen baimenaren zain daude 4 pilotariak, txaloak endika Barrenetxearentzat. Pasa izango da. Eta arazo larria izan liteke hori. Que liante. Luze ezin atera, labur ere ez. Eta aurrelaria mehatxu bihurtuta. Biharreko sakie pixkate beti posturi aldatzeik eta jutek aseguratzea, gurutzatzea. A ber. Vamos, Kemen! Kemeni ausardia eskatzen dio Urrutiak. Azken tanto ikusten ari gara, Barrenetxearen sakea, indar gutxikoa, ondo sartu da Aldabe, Goikoetxea, Kemenek azpitik, Barrenetxea, Aldabe, errebotera doa. Ea endika. Denbora izan du behar bezala gorputzan sartzeko eta hori hor atzean hil liteke. Atzean hilko da. 5 eta 4. Eskuan izan dute Aldabek eta Azpirozek partida. Ez dute asmatu naiz eta 3 aukera izan dituzten.
Bai, aldabek ez dik asmaue pelotia gesten, aurreneko zeatan bezala. Oso partido ona, Eta hemen reboten bakik. Reboten luzen, Barrenetxea bapazia, illa tantua behai emati edek. Dena ikaragarria izango dute bi nafarrek, nik uste orain arteko partidarik onena jokatu dutela gaur. Azpirotzek zalantzarik gabe bere onena bai. Baina sari txikiarekin gelditu dira, puntu bakarrarekin. Goikoetxeak eta Barrenetxeak berriz. Orain arteko garaipenik gogorrena lehen da bizikoa erraz. 2-8 irabazi zuten, lehengoan 2-1. Eta gaur lehengoan Urrizari eta Martirenari gertatu bezala. Lau aukera partida irabazteko, Laura Kalferri galdu eta Aldabek eta Azpirozek 3 izan eta ezin bat baliatu. Laher eginda partida handia jokatu eta gero Goikoetxea 5. eta Barrenetxea 4. baina aurpegitan ezagun dute Elena nork egin duen azkeneko tantua. Ez dakit hitz egiteko gauza izango diren. Zorionak, bikote. Eskerrik asko. Haze garaipena. Lanaren poderioz, ez? Beste behin uste demostratu deula, handertani behintzat laneako presa gaudela, eta ez dugu ondo jokatu. Bestiak uste oso ondo jokatu dutela, defentsan batez ere. Eta gaizki jokatutare, eta sufrituta, eta materiala gure kontra, eta gauza asko kontra, eta gaurko garaipena lortzeakin, zakit 3 puntu irazitugun, 30 egile zetien egin. Ander, lehen zeta oso urdina. Bigarrena, zeuena, eta 3. bueno, edo zeinena, izan zitekeen. Bai, eta zorion ez gure alderi da. Aurreneko setian, nik uste pixkat prezipitauta ebil naizela, idea ez dut oso ondo ekarri, nik uste gaurko 7 atakatu erri nula, eta hasi naizela aldabei bote inazten, 5 inguru hortan, eta bote korri da bai aldabek eta bai Azpirozek oso ondo ekartzen zuela. Eta gero bai endikak esan da, eta bai intxauspek esan da, 7 kruzatzea junaiz pelota, eta hor bigarren seta aldatu inda. Eta nik uste horren ondorioz bigarren seta irabazin deu, eta gero 3. gusan ez duen bezala, tanto oso gorra izan dira, eta azkenekoa suerte pixkatekin, pixka zabalde aldeindako pelota gure alde eroi da, eta azkenean partidua dutzako torrea. Eskerrak 8 pilota dauden saskian, handika 3 hautsi dira do? 3 ez 4. azkeneko momentu bai, azkenean 4 pelotekin, eta gehatzezian 4 pelota gaina hasieratik hasi erabiltzen, eta zeuden oso larrutuak bezala, ez? Eta horiek zestan mantxoago pasatzen dira, eta dia defentsarako pelota hobeak, eta atakeako zailagoa da. Guk handerreketanik nahiago deu pelota berria, nola baite velozidadia mateko tantuai, eta azken itxun pelota horiek, ez? Baina, bueno, lanan poderioz, eta nik uste beak irakurketa gona indula, bigarrengo setean aldatu deu jokatzeko forma, ikusi deulako Xabier Azpiroz batek horratxaldean, atxalde guztia pasa dezakela edo gau guztia eman eta eman, ez? Eta aldatu degunen estrategia ondoatea da, bai. Bueno, eta hortxe segitzen duzue, oraindik alde handiagoarekin, sailkapenaren buruan, eta, bueno, zuen kasuan garbi, final aurrekoik begira jo da. Bai, ja 10 puntu bazkau, gortu garaipenakin. Eta nik uste ja, bi partidioetan negatibo ez palima debite meintzat, Barrenen izango gehala. Orduan, urrengo partiduk lasaitasun gehiokin jokatzeko aukera emateigu, aurkarik hobeto aztertzekoa, eta berra aprobetxatzen dugun oain atea den bentaka txikiloi. Atxeden hartu, partidua bete-beteko izin delako, eta leherreginda, maitu duzuelako, leherreginda, baina pozik, zorionak dioi. Eskerrik asko lehen asko. Partida gogorra izan da, orain arteko luzenetakoa. Zenbakiek zer dioten, Goikoetxea 5. 9 tanto egin ditu, Aldabek 12, galdutakoak 2 eta 3 urrunez urren. Barrenetxeak 15 egin ditu, sakez 4 bakarrik. Azpirotzek 12tik 8 sakez. Hernaniarrak 3 pilota galdu. Da ekundarrikoak, Huitziarrak alerik ez. Eundik pasadira azkenean, 2 atzelariak Azpirotzek 12, Barrenetxeak 6, 80 Goikoetxeak eta 77 Aldabek. 78 minutu eta 31 segundo iraundu neurketak. 3 setetan erabaki da, azken tantoan,
eta horren ondorioz, sailkapenean, estuasun handiak bikote batzuk behipein. Liderrago dira gaur 3 puntu aterata, guztira 10 dituzte orain, 3 partida jokatuta. Ezkurra eta Zubiri 6rekin bigarren dira, eta tropeltxo bat 4rekin. Aldare Azpiroz, Hansa Zaldua, Segurola Joanenea eta Urriza Martirena, baina kontuan hartu, Hansak eta Segurolak partida bat gutxiago jokatu dutela, datorren astean, tokatuko zaie 3. jokatzea. Manuel Agirrezabala, Manuel Matximigarrena, eskerrik asko. Bai, nahi zuen arte. Gabon pasada datorren astelenean, Lena, berriro hementxe izango gara erremontari, Sagardoaren txapelketaren 5. jardunaldian. Ordura arte, Gabon, ondo izan, Gabon pasa.